Bueno, gai ordenamenduko plano, dauz puntu, laugarren erreguen banderak, da horiek aparte, dauz mozio. Baziera gozazu. Bai, 2017ko maiatzaren 21an izandako batzarrari dagokionak eta onartzea, eta ez 2016ko. 2017ko. Izan dugu zen, maien bileran, izan dugu zen aldaketa kontuan hartu dugu, baina beste aldaketarik edo egiten da. Zeuek esan. Bueno, hau bat ez onartzen dauduen. Bigarren puntua da, tokiko gobernu batzarrak 2017ko maiatzaren 10ean hartutako erabakia berronestea. Lurzoru industrialean merkataritza jarduera arautzeko plan orokorraren aldaketa espedienteari hasiera emateari buruzkoa eta aldaketa horretarako herritarren parte hartze programa onartzea. Proposamena izango litzake tokiko gobernu batzarrak 2017ko maiatzaren 10ean hartutako erabakiaren lehenengo atala berronestea. Hauxe dio hitzez hitz. Gernika-Lumoko hiri antolamenduaren plan orokorra aldatzeko lanei ekitea, industria lurzoruan elikatzeko produktuen, edarien eta tabakoaren merkataritza erabilera arautzeko. Honekin batera, hiritarren parte hartze prozesua gauzatuko da, lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 108 artikuluak ezartzen dituen errekerimenduak betetzeko. Hauek osoko bilkurara eramango dira onar daitezen. Hargatik, Trion, Planes y Servicios SLP enpresak aldaketa honetarako idatzitako herritarren parte hartzerako programa onartzea aldaketa horren xedea, 14. aldaketa lurzoru industrialean merkataritza jarduera izanik erantzita dago aipatutako txostena. Hori da proposamena. Bueno, igual, azalpen, emangoten azalpen hau, lehenko eta baina arratzaldeon, dan hori. Emangoten azalpen hau, nik uste dut balizo da bela, bai puntu honetarako eta hurrengo punturako. Hortzu bet, komentetako, sobraz komenta dugu azkenengo hirigintzako hiru batzordietan, baina gainetik apurtxu bete komentetako. Bueno, dakizuen moduen, pasadan abenduko osoko bilkuran, jarri gendun aldi enpresak aurkeztutako estudio de detalle bat, Arane poligono industrialerako aldaketa batzuk proposatzen. Horren ondorioz, zabaldu zen alegazioan epe bat, eta epe horretan agertutako alegazio baten ondorioz, eta alegazio horrek sortutako dudaren ondorioz, udaletxeko zerbitzu teknikoak informe bat, txosten bat idatzi eben azaltzen nola aktibitate batzuk dozen Gerniken era legal baten edo legetik pizka bat kanpo eta batez be kontradizio handizek emoten diela Gernikan indarrean dauen plan orokorra eta ordutik aprobesanetik aurrera Europa mailan aprobatutako lege batzun buruen edo kontraesan orduen egoera hori aprobatetik emoteko proposatu eben modifikazio bat plan orokorrera. Modifikazio horrek daroa parte hartzen prozesu bat eta hori da berrestera da eta beste dibarik. Modifikazio horrek daroa parte hartzen prozesu bat eta hori da gaur berrestera da eta beste dibarik.
bozketara pasako gara, puntu honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, bozketara pasako gara, puntu honen aldekoak, pasako gara. Kontrakoa herritarmuko hiri autonomiazko plan orokorraren 14. aldaketaren hasierako onespena lurzoru industrialean merkataritza gutxikatu salmenta jarduerak sartzea. Hirugarren puntura proposamena da herritarmuko hiri autonomiazko plan orokorraren 14. aldaketaren hasierako onespena lurzoru industrialean merkataritza gutxikatu salmenta jarduerak gutxikatu merkataritzarako proposamena da eta hori guztiak dio plantakuko plango esperientzia jendaurreko informazionerako ezagala bi hilabetez Ministerioa Bizkaian argitaratxeko gure arautzako eta hori edabiak egin planizako etxean ezagatiako aktibitate honen barruen esperientzia jendaurreko informazionerako ezagala bi hilabetez Bizkaiko Bizkaian eskoara ikusten alegazioa alde uranako aholkuak edo ezinak eskatu pertsonei sostena idazleak jendaurreko autonomia baretzako eta zenbatua eskoarteko artean ikusten alegazioa eta hasierako onarpenako idazleako aholku artelariz herri administrazio zerrikoralei sostena idazleari jendaurreko merkataritzaren zenbatua guarrena alkatepean eskumen emango zaio sede horretarako beharrezkoa unitatea sekumen herri administrazio sektorialei eusko jaurlaritzako merkataritza sailari. Laugarrena alkate jaunak eskumen emango zaio sede horretarako beharrezkoa agin guztiak azaltzeko gure abstentzioaren arrazoia. Alde batetik mugu aldikoen orain honetan mahai gainean abstentzioaren arrazoia. Prozesu baten alde bat ondoriozko mugu aldikoen gure ustez alder digital zuteke orain honetan mahai gainean batetik badeko guaran ez baten akazaren ondoriozko iniziatiba pribatekoen ondorioz eragine ustez alder digital eraikin horren inguruko organizazioa batekin badeko guaran udalak ekida horreton iniziatiba batzuen ondorioz eraikin bat. Eta orduan, eraikin horren organizazio bidea izan da beste itzala bidea horrekin hori ateratzune udalizatzeko gure horren ekarria desbinatik udalak ikusten da eta orduan, eragiteko organizazio bidea izan da eta gero bizitza baraziotik konpontzeko ateratzen horrekin gure horretarako ekarria desbinatik horrek esan gure dago eragiko lehenengo akatz bat eta gero arauditza arazorik konpontzeko azaldu ez da ondo ikertu ez da ondo dugu eta beste aldetik horrek esan gure dago azkenean lehenengo akatz bat esadera araudik ez da eskendu horren instalaziorako udala eta iztetik azkenean negaren abezalea zangulo alderak ikendu horrein funtzionako udala horrek azaldu daikera bada hori negaren instalari zangulo batzinean alderak ikertuta dugu lagundu izan eta horrek azaldurik edara da, batetik dueteke, akatzak. Ez da guztiz. Eta gero bestetik, ikuspegi politiko landu, hori da.
guk osarri daukagu azalera handiko estabezimenduen ondorio ez da garriak zentzu. Eta hori aurreko batzatan bai komento zenean aldegin horizuko itasmoa asuntoa. Guk osarri daukagu azalera handiko estabezimenduen azalera handiko ondorio estabezimenduen osarri aurreko batzatan bai komento zenean bilatzen dira kokapenaren asuntoa. Marketing asunto bat, lehia orokor bat, azalera handiko estabezimenduen oso mundu berezian, kontsumitzaileen atzetik. Bilatzen gara, bere lekua, estabezimendua kokatuz beste horrela irabazten dabe, eta behintzen dire, jarri, bezero abiatzen. Hau da, kontsumitzaileen kontaminazioa. Bilatzen dira, esatzeko moduela, gehiago kontaminatu beste erondoa. Zeraki, joera da horrela, horrela, lekuetan, gero da dira. Hau da, horren ondoren sortzen dena da, eremu, aktividade eremu osoa, gehiago kontaminatu. Zeraki, joera da horrela, elikadura zertabea, gero da dira. Gero, horren ondoren sortzen dena da, eremu sortzen da eremu osoa eta gaitza kontsumo harremanen esasimo. Elikadura sektorea eta gero horren ondorioz ezinbestean da eragin zuzena da merkataritza eta kontsumo harremanen esasimo. Batzuen danak. Hau da, justu egite eta gero herrietaren ondoriozako merkataritza txezela Espainia eragin zuzenareko merkataritza eta zeretan handi jotar zehatz igaria eta justu egin herrietako dendak merkataritza txikia eta merkatatu ditzen. Joera hori. Orduen goretzako oso arriskuzua da igaria azale handiko merkataritza elikadura dendak zeitara badakigu goera hori, batean oso arriskuzkoa da, baina erikak moduko batean edozen merkataritzaren horregin, arauekin aurre egitea oso batzen. Zein da, badakigu hori normalean, horrekin batean etorako, moduko batean erikak moduko egitea, baina badauz beste bide batzuk nola bai horregi egoera arauekin aurre egitea oso araudi normalean, eta hori da politiko kritikatu. Guk ez dugu beste bide batzuk gobernua partetik egoera benetako eragin kontatuen, benetako efizientziari eta benetako aurre egitasmo objektibo duen egitasmo eraginkorren lanketarik eta eskaintzarik ez dugu ikusten gobernuaretan. Ikusten dugu gobernua egoeraren kudeatzaile bezala. Onartzen horrelako lehiakortasun motak, onartzen araudia, baina ez dugu ikusten egon daitezkeen beste aukera batzuk ikusten, lantzen eta bultzatzen. Eta guk esaterako gure presupuestoen egitasmoan aurkeztu gendunean, guk esan gendun oso argi, Gernika baduk esala, aurrekontuaren kudeaketa efizienteago batekin baduk esala aukerak, apurke eta pasientziarekin beste eredu batzuk eta bultzatzeko eta laguntzeko. Modu sendo batean, ez puntualki, ez programa zehar bat, urteroko programa zehar batzuekin, ez beste egitasmo ambiziosoago batzuekin. Eta dira, gure jarrera horretik azten dena. Zer esateko? Ez, sin más. Nik geuzep paretxu de bakar. Berbat, berba dire. Da frogapena dira. Kudeaketa efizienteagoa esan duzu. Nik uste kudeaketa efiziente izan dule.
ikitzu da oso bestu zukentzeko nik bai. Dakut bai. Honen ganin berben gendunien, hainakoan goratzen naz, esaten zan, horrek, gerriken dauzela, antxineria, denporazkoan, betxu eskeroan dekosuz, Lidl, Eroskipi. Berton, Euskadin jaionekoa, baina Eroskipi. BM, bi lehen erkoreka zirenak, dia bi. Da dinosu, gu izten dule bat konsumoan kolonizazioa edo bat kontzu dut. Hori kolonizazioa antxinere ginde dau. Eta egin gendun berba, da ezen gendun, putxuek zuk ondo zetuko zu, nipe apurruet bai, ingurue, derritxik bueltakoa. Eta egin gendun berba, erregotxi, mendata, da beste harri batzu. Korte zubi, hartia, ingurua. Eta ezen gendun, baserritxik urte askotan, igual, 1970 onantz, inorrez ala bizi. Ze gaitxik? Gaiz dauelako baserritxik bizitzen. Eta ordure arte, egoten zan produktu asko bertokoak. Ordurik ona, zenik ikusten nik erregutxi ondo zetzen dut. Da, mendata bai, da beste batzuk bai. Eta nik erregutxi ikusten dut esate bat dago, lantzar guztize. Dabiz, bate bakarrik. Euredek ez ganadue, euredek ez artiziek eta beizek, euredek saltzen dut esniek eta gaztaiek, eta herri guztize eure darue. Eta besterik ez da eraitzen hortue lehenitzen da model. Mendatan berdin, da nun iritzen da hortue, hemen kortezu bindek nik ingurun bat pipertxu batzuk hartzeko, eta porru batzuk, eta lau duze. Da, hortik, bizi. Oseak, kolonizeta antxineri gauz, antxineri. Da horrei, bueltea motie, metodologize bida, da metoda zindan ukusien bida. Zuko hori esaten baduzu, horren beste urte paseu ondoren, azera buelta, enbidala, baserrire, hori gatsa da. Zepenti baserritxik badaki izinora bizi gatsa da. Da, eta, niko ondo, nipetau desplike duela segaitxik datoren hau gaizi egona, Alberto, argitxik duela, eta zue ez hausiadoz, gu deku obligazio bat, kudeak eta ondo itxie, eta efizientea, da alegintzen gara hori eitzen. Zu esango duzu ez, kontu hau? Baserriaren krisia aspaldiko da, industrializazioa ikasten da. Udalean badago argazki bat, gernikako 1980 urteko ingurukoa, ikusten dire landak, soloak, gernika guztian inguruen inudia dauzen duteko. Hori aspaldiko, industrializazioa dut fase desberdina dauz, eta hori buruz hainbat eta hainbat bilatzen. Kolonizazioa, ekonomian eta lurralde antolamenduan adituek erabiltzen garen konzeptuetan. Eta da, aktibidaden monopolizaziorako arriskua. Nire nabil esaten gana de repente baserritara lantzen baserritaren barrarenik. Nik ino dana da, asadera handiko lehiakortasun mota oso arriskutxoa da. Eta horregi, buelta emoten alegindu behar dela ardura eta eraginkorra izateko gura daukon edozein gobernu. Noski gure ditzea da, baina ez da guretarren bat. Hori da, hainbat eta hainbat aditu idatzea da horri dituz. Eta azkenean, euren joera hori denez eta hemen ikusten denez, joera hori betetzen doala, Gernikan eta bizkialdean esan dugu, hori kontutan hartzekoa dela beste ikusten esatea. Eta gu gure eredua dugu gure. Eta gure eredua ez da bakarrik baserria, ez dago bakarrik baserria dututa. Gure eredua dago, kakaritza eta hainbat arroetako jarduerak bultzatzeko nahiara sortuta. Horrela. Detalle moten gozetxue bakarrik, esango dut betxu. Jonen haitxe, hamen berkon lumukoa da. Da beran familizek urte askotan,
gaztetxo hori jakingoa duzu. San Isidro santu dago, eta hemen prozesio txikitxo betetzen da, eriziara hori joaten da, jenti edo joaten garena. Eta harto bat imutzen dago. Hori, daro ez, ez daitz, egun urte edo gehiago, erango du, ez daitz, berakundo dari. Eta familia horretan lortzen du hori harto buru edo, hori zera, lastoa hori, hartuan buru egaz. San Pedro eurereke barruen hori konzeptoa hori lortzeko. Da hori zitsi bekatza da, egunen baten, beran familizen, urtie pasebitzen dire, falta danien hori hartu hau ez dago, osea, katxe izin. Bueno, seguro. Baina hori kritika mantentzen, Vale. Bosketara pasako gara, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, mozioetara pasako gara, EH Bildu udaltaldeak aurkeztu dauzen mozioetara, alde batetik Andra Mari eta San Roque jaietako txupina dela eta bestetik ekainak 28 pertsona LGTBI eskubideen nazioarteko eguna eta honen mozio alternatiboa eta EH Bilduk hau diru sarrerak bermatzeko errenta prestazioen eztabaidari buruzkoa eta honen alternatiboa. Orduan badakizue, eztabaidatzeko eta bozkatuko esateko urgentziaz egin behar dela, bosketa urgentziaz tratatzeko. Orduan urgentziaz tratatzeko aldekoak hau bat esun. Andra Mari eta San Roque jaietako txupina. Gernika Lumoko Andra Mari eta San Roque jaiak ospakizunerako egunak dira, ondo pasatzekoak. Hala ere, ezin ahaztu horren atzetik jai batzordeak eta bertako eragileek egiten duten lana. Jai giroaz gozatzeko, egunez gain, urte osoan egindako lanaren errekonozimendurako garaia ere baita. Horren adibide argiena pregoia da. Jai batzordeak urtero eragile bati bere lana goraipatzeko tartea eskaintzen dio. Arrazoi bat edo beste dela eta urte horretan bereziki garrantzitsua izan den elkarteren bat omentzen eta zoriontzen da horrenez. Ingurukoen bateretan egiten den moduan, txupina pertsona bati eskaintza interesgarria dela iruditzen zaigu. Izan ere, badago herrian hainbat arlotan lanaldia egin duen jende, eta jai giro horretan goratzea polita izan daiteke. Hori horrela, Gernika Lumoko udalbatzari ondorengo proposamenak osatzen ditugu. Gernika Lumoko txupinaren jaurtiera herriko pertsona esanguratsu baten esku uztea. Gernika sarietan egiten den antzean proposamenak jasotzeko tartea zabaltzea eta horiek jasotzea. Eta hiru, proposamen denen artean osoko bilkurak txupina norbat aukeratzea edo hobeto ikusten bada aukeraketarako batzorde berezi bat sortzea. Hobeto justifike dure dozu, horretuko da, la justifiko. Asaldu. Asaldu? Tres momentos. Ez que dakit ze jarrera hartuko zuen. Ez dakit alde gustatuko zuen, kontra gustatuko zuen, zeraitzu gustatuko zuen alde kontra gustatuko zuen. Guke alde edo kontra potazioa marrita zuk azaldu gure badozu. Ez da zure da kontra. Iaki zure zen. Bai. Hostia. Sí. Está complicado. La logística. No, quería llegar al color. Bueno, en Guernica, al igual que en otros muchísimos pueblos, tradicionalmente el chupinazo lo lanzaba el alcalde como representante de todo el pueblo. En Bermeo, por ejemplo, según tengo entendido, el alcalde lanza el chupinazo, pronuncia el pregón, o yo que sé, enciende la fogata de San Juan, o lanza la teja frente a Ízaro el día Magdalena, total. Y en Guernica, pues desde hace muchos años ya son asociaciones o bien deportivas, culturales o sociales las que pronuncian el pregón y el alcalde es quien lanza el chupinazo. Entiendo que esta moción tiene como único objetivo ir en contra del alcalde
igual que esos WhatsApps que hemos tenido ocasión de ver recientemente. Pero bueno, en definitiva lo que quiero decir es que no vemos la necesidad de cambiar esa tradición. Creemos que tiene que ser el alcalde como representante de los berniqueses quien lance el chupinazo y por lo tanto, pues bueno, votaremos en contra de la moción. Apur bate arraro etxeate txupinazoa beste pertsona esanguratzua eta alkaide pertsona esanguratzu bat izen alda eta incluso olako zozer onartute be urteren baten proposatu alda alkaide izetik edo zaino testot ikusten batera ezin proposamen hau alkatien kontrako zozertzat jotie zintzo ezeteko apur bate harritzu itzeste eta gero beste alde batetik esatie beste zozerra adostu alzala edo zogu aizaitu gara harin hau berbaitzen zelan ikusten zen duen, hona ekarri aurretik segaitzik ikusi aldan, segaitzik ez dana dala Bermeo modu batera da, beste hainbat herritan ez da izaten alkatie txupine botatzen dena, txupineroak eta pregoilarizek aukeratzen dien modu desberdinari buruz nik ez topentzetan beste herri batzuri begire egon deganek, bentze beharko dugu segure dugunein Gerniken proposamen bat izan da, iruditzen jakulako, barrero saldestuen argi agertzen badabe, eragileek bai, pregoien bitartez eduren lana goraipatu aldara, baina badagoela beste jente esanguratzu bat, eta autona bidez, 80. urte hurrena izan da, testu horretan, bonbardak eta gazer ikusetu bota aldabela, eta beste hainbat urtetan, gauzak edo beste gaitzik esanguratzue izen aldan pertsoni, ez dakit ez mamu edo zer dauzen pentsetako hau alkatien kontrako proposamen dela. Bueno, has mencionado que os habría gustado consensuar la moción. Por eso lo habéis presentado ayer, el último día. Yo creo que si hubierais tenido una voluntad verdadera de consensuar la moción, la habríais presentado antes y más teniendo, como tenéis ahora, una persona liberada. Preste egon gara mozio hau kanpo izteko, guk sartu dugu mozioa deialdiz jasotzen danean, gure artean berbaitzen dugu, bilera aldetzen dugu, eta pleno horretan erango dugu zengaizek adosten dugu, bi eguneko martzen nagaz. Aurkeztu dugu mozio hau, helarazi jatzuaren hau, eta gu preste egon gara ikusten bazan aurrera hau eztabaidatu aldala, edo hori, ez dugu inungo arazorik mozio maigainen izteko, eta ez dugulako jaso, guri helarazi jakuna da gobernu batzordien berbaingo zen dena, eta espero genduna zen, bozera maien batzordien bertan zuen iritziz entzutie, eta horren arabera, ikustie, zozerra adostu albazan, mozioa bertan bera geratzen eta ikusten zen markotan eztabaidatuko gobernu. Gobernu batzorde gaur izan da gaur berdizen, da zuk atzo presentatzen du. Nagia esaten maiganen izteko preste egon garela, momentu guztizetan. Gure proposamena mozioana joan da, deialdiz jaso dugun eta hurrengo gunien, pleno deialdiz jaso eta hurrengo gunien. Horrek guk badakigun martzen ditzea goela eztabaidatzeko, horregaitzik preste egon gara mozioa maiganen izteko. Ez duguna ikusi da, benetan, gai honeri buruz berbaitzeko zerarik dauenik orden horregaitzeko aurkeztitzen dugu. Ez duguneko da atzeratu, tartien ez dugunien berba ingo. Eta dana dala, presa gaitzen dugu mozio hau bertan bera itzi, eta adostu alba zuzer, adosteko, eta berbain berbaitzeko, hilabete oso bat hau, edo urte oso bat, edo gure beste denbora. Gure eritzizi esan dago. Nik argitzeko gauza da, oin orduerdi edo erkidugun, bozera maien batzordien, nineok eskatu dutzen mozioa joneri, atarateko karpetatik, eta neo planteatu dut, eta horra lagun egon gara zure bizozion eta labro, neo planteatu dut, mozio bezala sartu biherrien, guk gure gendule, honetaz berda egin, eta jaukerari dagoen, eta non egin altu egin bepa honetaz, eta hori, eta alkatien erantzune izan da, ez mozio moduen sartu. Holan, tasatibo. Orduan, aukera erdirik ez dago, nik atera egin dut mozioa zeratik. Denbori egon da, eta gogoa izan ezkero aurrera joango zan, baina, asmorik. Nik eneke igual berbarik enbiar ez da. Pero bueno, no es alcaldía. Necesitamos al alcalde y ponemos a quien sea. En Guernica hay gente muy importante, tan importante y más que el alcalde. Eso por supuesto, hombres y mujeres. Pero ya que explicó bien cuál es la tradición. Presta. Como esta labor de la niña, presta buena. Eta laborduen, mozio moduen sartzen dugu, eta hori kenduen dugu, hori zer da, hori kokoa zer da. Mozio moduen sartzen duzue, eta gure kriterioa dugu. Eta punto. Eta hori puentak izan egon behar dekesteko.
ditzen duz, serio, con seriedad, y no teatro de última. Y punto. Ya no? Bueno, Monsignoren aldekoak, kontrakoak, Bueno, bai, esko den, Jon, nik astentzinen dut. Nire nazo ez alkati eta nire kontraen deule, nik astentzinen dut, eta, bueno, ez da beste. Vale? bigarren Monsignoa, ekainak 28 persona LGTBI eskubideen nazioarteko egun. Bai, Monsigno hauek bukatzo atzo aurkeztu gendun, eta gaur bozeramaileen batzordien tope gara badagoela beste Monsigno proposamen bat. Nio, kuriosoa da, untxe esaten zabiziela aurreko egune markin itxi hauela eztabaidatzeko, supentzeu plenoen ordu erdi harinau pasetan danien dokumentu bat. Halan dabe, ez gure sartu bi Monsignoan arteko eztabaidan, ze ulertuko dan moduen zeuen Monsignoa aztertzeko ez dugu denborarik, eta gu bai guko genke behintzet, ekainen 28ko adierazpen komun bat izetena dan onartien, eta zuek ukibazu intentzina aurkezteko jakin eguk aurkeztu dugune, segitxeak bitxua gupe ez du ikusten zuena, hausi aldatuko genkez, edo hausi ikusten dugu, edo zer adozko alizengo nuz, ez dut uste, ideologikoki behintzet, arazo askorik egonbiko zanik, zeuen taldiek eta geuriek, gai honen inguruen testu bat adosteko. Ni bai proposatzea, pena bada, gaur ekainako 28 izen da, ze eguna proposaua, holako adierazpen bat onartzeko baino, baina gu prest gauz hurrengo osoko bilkurara izteko gai hau, eta dan onarteko adierazpen bat onartzienaz. Ez dugu ikusten, ez dakigu zuenak erantzute dutzen guriekiko desadostasun batzuk dauzenari edo zer. Hor zuenak irakurketa bat eitzen dugu, guriek irakurketa bateko eta konpromesu batzuk hartzen diudalan partetik, eta bai uste dut behintzet, seiatu iko ginela harik eta konpartidu hori eitxie. Eta ekaineko aukera hau galtzie, ia horren beste iruditzen, azkenien uste dut kolektibo honen eskubideen aldeko borrokie, eta guztiko borrokie edala, eta ez dala ezer pasetan ustaileko osoko bilkuran onartzearen. Politikoki askoz balizo handizoa dekola. Orduan gu proposatzen dugu, ia maiganien iztie, eta bestakitxe nogaz edo zelan handiko nu, baina odozkiena testu bat. Bado komisio bat, berdintasunaren komisio bat. Da presidente komisio horretan egite da. Bai. Hau gaize, hola da zugu eta labortu harina, eskazioen sartu, la komisioaren armazen dut, zorrezkatzea dut komisioan. Eta bai datu igual, deklarazio instituzionalak gaur egon guzan. Baina, klaro, sartu, hogeta labortu harina, komisio bat egon da, presidente hor da. La verdad, enterbarik ez izerren baritera, gaur entere da, horrek asuntoa, ezta? Hori da, un puenteo, ezta? Benetan, hola, nik holan nogusten dut. Deklarazio instituzionala egiaz bada, komisioan trateu, eta deklarazio hori, ekarko da, urren gozoko bilkorera edo beste batera. Uste dut ekaineno eta sortziko adierazpen bat, ez dala zetan komisio horretatik paseu. Komisio horren inguruen, gure basu ingogu berba luze, hor badauzelako gauze asko paralizeta, zerbitzu bat bertan bera betitzu dalako hilabete honetan. Honen moduen beste gai asko dauz, maiganen getitzu dienak, baina horrez aparte eta horretan zartu gari... Atxik ziratxik nizu erretiru dengo zureta komisio baten edo leku baten. Komisio baten zeuek ezatezu moduen. Ni dino zeuek eta gauk atetik talde bat. Nire bat eze komisio bat izetie, leire eta bisok batzie, edo gulita inaki batzie, ez dibar diozta. Baina da, udaletxe honen pentzet alturera, gai honen alturera gondizela eta ia kapazaba garen zeu zer adosteko. Eta ez bada ikusten gurie, ez bitxu, ez dugu ikusten honen txaitxik eta honen txaitxik. Guk interesanti ikusten gure edukinek aldatu eta dan honarteko adierazpen bat atatie,
eta ez bi adierazpen boskara eroatien. Ze iruditzea, lotzagarriz dala. Eta jakinez, gero badagoela interesa beste modu bat eraitzeko, baina no berraitzen ez da. Itxeak aletan igual, eta esango zuzudie. Bai, nire dinotena da, askoz iruditzea dela, ekarpen politiko aldizio baitzen dela, hola, guk presauz moldatzeko dukine. Eliako proposatu, eta ganera, gaur goizien behaz, oza dino, leire gaur goizien jakingo, baina guk osoko bilkuri, baina 15 minutsuaren jau jakingu. Oza, testue, justu-justuen irakurtzeko mozte. Bai, Atzera esan. Ez ulertua da. Zu esaten duzu hori guzinoa, eta sortzidalako, seguramente, kasualidades, osoko bilkura gota sortzidalako. Baina esaten duzu eratzo, da moziño bat, gugez berbarik egin barik, da presidente egaz berdintasun, presidente, da aririk berbarik egin barik, ez zerren barik. Jakinde, norren presidente eta horrek arloa, horrek gaizek, non tratetan dire. Nik hori izan dut. Eta zu kondinozua presa eusila kentzeko. Da gero esan duzu atxakzion ez du presentekoa. Bare, ez ia ditzen bagara, zue presente zure atzo, inokaz ez barik egin barik. Hora da. Doi esan duzu erretiro egingo duzula, ala ez. Tratetan bada komisio horretan. Bai, apres dago, etxeko. Da berla etxeko, da adierazpen instituzionala lortzeko. Da punto. Si, pelikulak izoteko horrela. Bale, bezala? Orduan komisioera erago. Claro. Se te puedo hori komisioa bat. Ez da hori komisioa horrek gaizek egiteko bat. Hori adnioen esan. Claro. Neku ikusten dut, itxienez holan ikusten dut. Ona presente baina adnio, eran komisioa berbain, da adosten bada, adosten da, da. Nik uste gauzak ez dela zetan hain zurrunek izan. Seguko anako ekarri dugune da proposamen bat. Da proposamen horren ingero, ez zerra dago esateko esan aldo zuen. Gu zabali gauz edo zeta zerbaitziko, eta hori zeda dirazten gauzena. Orduan, bai ez esaten bada, gaurren horako iztengu, eta kitzu. Ez que ulertzen esaten zuen. Presbazen zorrengan niberbaitxeko da poskete eitzeko mainengo dugu. Da bestie, guk alternatiba moden presentan leire, eta bebai, irakuriko dugu, da berbaiko dugu eta posketengo dugu. Edo, itxiko da maiganien eta komisio horretan trateu. Hori gauz esan. Hori proposatu gotena maiganien iztia. Bestan ulertzen. Vale, ya está. Nik forma kontu bat batzordea esan da, eta ni batzorde horretan ordezkaria naiz, eta posibilmente izan dago ordezkari zedeko zuen, zergatik ez duzue batzordea deitzeko. Forma kontua bakarritan, ni hemen nor batzordea deitzeko alde batekin bat. Eta bi, hau da, urtero beste adierazpen batzuen artien, urtero repikatzen dan adierazpen bat. Eta normalien etortzen da oinarrizko bat eudeletik, eta berdintasun zerbitzuak, desagertuan zerbitzuak, egin moten dutxo formie, ekarten txo, zera danari, responsablea danari, eta ekarten da plena. Eta holako adierazpenak, historikoki, niko betatik urtera bataz, Josep gehiago, baina holako adierazpenak gobernu guztiekaz, alegindukara, emendakinak edo, sozer desberdinen dagoenien, txertatzen eta bat egiten. Hori beti izan da alegine udalonen partetik. Nik ez dakit zerta etorri den txalaparta guztia. Leherak geratuko gara, batzorde bat deitzen badago bertan erabakiko dugu, baina utxunea dago, zerbitzua desagertu dela eta ez dara hori gara izetorri. Bueno, batzorde bat eukin dugu, endala, ez oingoazten harinaukoan, endala itxi, aste bete, eta hau atara izan da, eta beste gauz asko, plenoan moduen azkenengo puntua izaten da, galderak eta erreguak eta ez da egizer. Orduntzen momentuen uste dut izan zela egun hona hau ataratzeko eta beste gauza asko. Baina esan atara. Sin más. Baina, ez que, benetan uste dut, bide balatik mismo, esan aplezten, bale, batzak esten dugu eta presa zurrengo hien onartzeko, zagutzut esan, ez dugu sarratu ate bat, ez momentu bat eudez, ordean ez dut pasetara atorren. Ez da izan ez dugu ikusten ondo, zuna irakurtzea eta boskatzea, eta gurea irakurtzea eta boskatzea. Ez da zuen nahi agoztu testu bat, orduan. Ez da hori, eguna dalako, nik esaten dut egune dalako, gaur dalako egune. Eta igual,
Hola nahi doa zue horren etxen dugu, ordean zeuk argitxu, ez gu. Ez, baina, zuen gontzara mailietan ona eta ara. Hau zondo, bai izten da, gauzia da, sin más, gaur atara da mozioa, egune dalako, ez da? Horre, Egune dalako zuek orduerdiaren Bai, bueno. zuen, Bueno, hau gaizien ez da, amaitxu da. Jarretik dibetxe mazuen, zerrentik. Zerrentik da? Guk erretiretan gu zuen Bai. Erretiratu egiten da. EH Bildu da taldeak diru sarrerak bermatzeko errenta prestazioaren eztabaidari buruzkoa. Eta bere mozio alternatiboa. Nien naz sartuko gai horretan hor aurkeztu da ben harina, norren berandua nik irakurriko dut eta azaldu. Diru sarrera bermatzeko errenta prestazioa funtsezko elementua da pertsona ororen txugintasun eta erabakitzeko gaitasuna babestu. Gabeziak dituen arren, babeserako euskal esparruan mugarria den errenta hori politika publikoen helbururik nagusina den jendartearen kohesioa indartzeko eta gero eta nabarmenagoak diren ezberdintasun sozialak leuntzeko tresna indartsua da. Azken urte hauetan egin diren ikerketa guztiek frogatzen duten bezala. Beraz, hori finkatzeak sendotzea helburu kolektiboa du, ezbairik gabe. Horretarako, lehentasuna pobrezia errealitate berri erantzutea behar du. Pobrezia eta bazterketa sozialaren 2016ko inkestaren arabera, pobrezia errealaren dauden 10 lagunetatik 7 bakarrik sartzen dira sisteman. Horrek esan nahi du, 130 dagoela gaur egun sistematik kanpo. Pobrezia erreal egoeran dauden pertsonetatik, 54 ez du diru sarrera bermatzeko errenta eskatzen. Eta pobrezia egoera larrian egonda ere eskatzaileen 11%rik bukatzen zaio prestazioa. Dela, diru sarrera bermatzeko errentaren onura duten ia 3%ak pobrezia egoeran jarraitzen du errenta hau jasota ere. Aintzat hartu beharreko beste errealitate bat ondorengoa da. Pobrezia gordinenak kronifikatzeratze bidean dago Euskal Autonomia Erkidegoan. Pobrezia seme-alaba dituzten familiei eragiten die bereziki eta ez bakarrik adin txikiko seme-alaba dituzten etxeak. Pentsionisten 29% pobrezia egoeran bizi da eta azpimarratzekoa da baita soldatapeko langile pobren fenomena, working poor, deitutago. Errenta honen kudeaketaren eskumena, Eusko Jaurlaritzarena izan arren, sistemaren gabeziak herritarrek pairatzen dituzte eta udalak administrazio gertuena izanik eta oinarrizko gizarte zerbitzuak babes sistemaren sarrera izanik auzokideen bizi dituzten muturreko egoereni aurre egiteko beharran ikusten dira. Egun, Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrean errentaren gaineko hausnarketa egiten ari da. Orain arte, diru sarrera bermatze errentaren moldaketan murritzaileak izan badira ere, oraingoan aukera daukagu bestelako norabidea hartzeko eta indarrean dagoen legedian hobekuntzak sartzeko. Hori dela eta Euskal Herria Bildu da taldeak ondoreko mozioa aurkezten du osoko bilkuran eztabaidatzeko. Udal honek Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio hausnartzen ari den diru sarrera bermatzen errentaren lege reforma ziurtatu dezala gure herrian pobrezian dauden guztiak sistema barneratuak izatea eta duintasuneko bizi baldintzak berma gizakidela. Udal honek Euskal Legebiltzarrari eskatzen dio diru sarrera bermatzen errentaren lege diru sarrerak bermatzeko errenta prestazioen eztabaida giza eskubideen bermean kokatzen eta ez kontrol eta usteko iruzurraren inguru. Bueno, nik hemen deko zuen baina azalpenak emongo dotaz. Guretzat, diru sarrera bermatzeko errenta hau oso beharrezkoa ikusten dugu, ze gero eta gehiago gizartean ezberdintasun sozialak dagoz. Eta baita ere, jendartean kohesioa indartzeko tresna badalako. Beraz, tresna hau sendotzea finkatzea danon helburua izan behar da. Zer esanik ez, erakunde publikoa, bai lurraldekoak edo bai herrietakoak. Eta sartuko zuen mozioa hemen jartzen du, entendemos que es un buen sistema mejorable, pero bueno, pues nik esango dut, pues parlamentoan uste dut 2001an onartu zara gutxi gora bera, no?
oso ondo funtzionatu zuen, bere zalantzakaz, eztabaidakaz, pero azken tartetan, ez dakit, Eusko Jaurlaritzan dagoen alderdia sinisten dagoen sistema honetan. Bai aldizkaritan edo prentsaurrekoan egiten dagoen adierazpenekaz, edo baita ere parlamentoan erabatzen dabezen erabakilekaz. No? Orduan, gizarte aurrerako batek ezin dago onartu gaur egungo pobrezia. Bazterkeria soziala. Egoera honetan lurralde guztietan dago. Gernikarrak beba. Zoritxarrez. Gainera, gizarte pobrenak aurkitzen dira goera honetan. Normalean izaten dira familia seme-alaba txiki. Edota baita ere seme-alaba nagusia aurkin, langabezian daudela. Bai, pentsiodunak, beraien pentsioa osotzeko, zehaindeke pentsio txikize eta errenta honegaz bere pentsioa apurtxo bat, apurtxoa gehiago hotzen da. Eta bai, sartzen dira tarte honetan, nahiz eta lanean egon, beraien dekien soldata hain eskasa da beti egongo dezela pobrezia. Bai? Eta zoritxarrez batzuk beti pobrezian biziko. Beraz, gure gizarteak pertsona guztien eskubideak bermatu behar dauz. Bai? Eta batez ere eskubideen artean pertsonen duintasuna behar da. Uste dugu badala garaia, daron artean egoera honeri egiten bidatopetako. Bai konpontzeko, edota gutxienez ezberdintasun soziala hauek murrizteko. Horregatik, baldintza larrietan dozen pertsona guztiak errenta izateko eskubidea bermatu behar dugu. Askorentzat hau da bizitzeko dekin laguntza bakarra, eta ezin dugu jentea baztertu, kalien itxi laguntza hau jaso bat. Horregatik aldeko. Nik geuria irakurriko dut. Bueno, pues nosotros consideramos que la RGI es un sistema paliativo. No consigue sacar a la gente de la pobreza. En su lugar lo que hace es tratar de mitigar y de mermar los efectos de esta. Entendemos que es un buen sistema, como has dicho Íñigo, mejorable pero bueno. Lanbide ha mejorado su gestión, se han corregido insuficiencias, pero se debe seguir mejorando. Sin embargo, nos parece que la moción presentada no aporta nada al debate. En consecuencia, planteamos una enmienda a la moción que habéis presentado y proponemos lo siguiente. Este Pleno Municipal insta al Parlamento Vasco para que, en cumplimiento de la Proposición no de Ley 95/2016, avance en la tramitación de la modificación de la normativa que regula las ayudas sociales, buscando un pacto social de amplio consenso que consolide la financiación y garantice la sostenibilidad del sistema vasco de protección social. Y como detalle, por comentar a la que habéis presentado, me ha llamado bastante la atención eso que dice que el Gobierno vasco, bueno, por otra parte, yo a quien corresponde es al Parlamento, pero bueno, el Gobierno vasco que no debe centrarse en los controles y los presuntos fraudes, pues eso me ha llamado la atención también. Nik kokatzeko apur bat, mozioa, gehiago jakingo duzue lehen honen gestinoa zerbitzu sozialetatik egiten zara, ze RGIa eskatzera doan familia edo pertsona edo, normalean zerbitzu sozialetako bezeroa edo usuarioa izaten da. Bere garaian Eusko Jaurlaritzako gobernu batek aldatu eban eta lanbidera pasatu eban horrek ekarri dauen kaos administratiboarekin, eta gaur egun gertatzen da, hori prentzan eta mediotan dauen gauza bat aspalditik, gertatzen da RGI eskatzera doan familia bat edo pertsona bat premiatasunez urgentziaz doana, hain dira luzeak eta hain dira farragozoak tramite administratiboak hilabeteak tardatzen dauela erantzun bat jasotzen. Beraz, hilabeteak egon behar dau itxarote. Hori batetik. Eta gero, guk gure zerbitzuetan ikusten dugun eta lehengo guenean Bermeoko enpresari bategaz berak komentatzen, berak lana izaten du estazionala, kontserberatako bata, kontserberetan gehienak izango dira kasu hauek, lana estazionala da, eta igual dauka, aste batean egunean lau ordu, egurreko astean holan ibiltzen da, eta klaro, soldata, hilabete azkenengo soldata, sortatzen da soldata, igual da tokatzen da garen 140, 140 marra, eta hori da,
familia horrek kobratzen dauen RGIa baino gitxia. Baina, kontratuan altan egoteagatik, imaginatu da, €100 direla, eta hori 700 kobratzen dabe, suposto bata, kontratatuta egoteagatik kendu egiten dute dena, beraz, honek esaten egan, ezke niri ez esaten dozte, ze nire zerara badatoz lan egitera eta ordaintzen badutzen hori, RGIak entzen dutzeie eta ezin dira heldu hilean batinara. Holako kasuistika handia asko dago. Ze, kendu egiten da, diru laguntza bakarrik kontratua eukitagatik. Ez zemutatako kontratua ez da begiratzen. Bueno, nik egin eusen txiki bere bakarrik. Hombre, yo creo que todos tenemos que tener sensibilidad en la gente que lo está pasando mal. Que tenga hijos pequeños o hijos mayores en paro. Porque hay que pasar por esas situaciones para vivir. Hay situaciones dramáticas, hay familias que lo pasan muy mal. Entonces, por eso, en la intervención que ha hecho nuestro portavoz, si se lee con detenimiento, pues creo que es una buena propuesta y una buena petición, o una buena llamada al gobierno vasco o al Parlamento vasco, que el Parlamento es quien tiene que aprobar la reforma esa, pero aparte de ver situaciones de ese tipo, y hay veces, y eso es lo triste, que podían pagar justos por pecadores. Habéis visto en la prensa que ha habido gente de este país o de fuera de este país, y más de fuera de este país. Yo digo cosas que hemos leído en prensa, que cobraban aquí y en otras comunidades. O sea que sí había fraudes. Y eso hay que modificar las cosas y mejorar. Pero no se pueden permitir fraudes y hay que controlar. Y lo que nos ha llamado mucho la atención, en ese segundo punto vuestro, es que dice que este ayuntamiento solicita al gobierno vasco que sitúe el debate en el tema de derechos humanos, muy importante, fundamental, pero que no en el de los controles. ¿Cómo que no? Hay que controlar, claro que sí hay que controlar. Y además en los presuntos fraudes. Y los fraudes no hay que permitir, pero sí hay que basar en el tema de que son personas y tienen que vivir con dignidad esas personas, y hay muchas que necesitan, y eso vamos a apoyar siempre. Usted lo que diremos, señora, que no se centre en eso. No centrarse no quiere decir que no haya control. Kontrola egotearen, Jose Mari, kontrola egotearen alde gaude. Eta diskurtso hori, fraudaren diskurtsoa, fraudea, sailburue berak esan dagoen ehuneko bata baino ez dela, horretan zentratzea eta esatea eta diskurtso hori benetan arriskutsua. Discurso arriskutsua. Yo lo único que he leído es el texto que habéis puesto. Cada uno interpreta lo que quiere. No, lee lo que pone. Y yo creo que sobraba, para mí sobraba. Debate hori nintxe ez da arriskutsua. Nik esan dut, gente bider deben gente da darei lagundu emizako. Bai, ume txikizi egutin edo handiko gente izen. Baina, kontrol bat dana bideu. Eta trampak itzen duen ere zabetu zu, trampak itzen duzu. Claro. Claro. Bueno, hemen ez lo que irakurri bidebena, nik ez dut irakurri bien. Que se centre, dice que se sitúe la reforma en el terreno de la garantía de los derechos humanos. Ya digo, muy importante. Pero entonces, y no en lo otro. No hay controles, claro, pero controles hay que hacer. Por supuesto. Poner el foco en el... Vale. No, creo que hemos sido todos claritos y hemos hablado claro. Bueno, Jose Mari, ni harritzen da molako gauzak esatia, ze diskurtso, ni beti entzun dut beste alderdi batetik, sobre todo Espainiatik, bai, eta gure dabe emakeko del dedo, bai.
Orduan, harritzen, bale? Harritzu ze diskurso. Bakarri zentratzea... Etxean, azarra dengotxos esan duten, ze honi ez da untzuten, no hay esto, el replay de los partidos de fútbol, entonces no se puede ver, ¿no? Nik esan dut, que sí hay gente necesitada, que hay que ayudar en la medida de lo posible, que tiene que vivir con una dignidad, que hay que mejorar lo que se está haciendo ahora, pero que los controles sí y los fraudes no hay que permitir. Eso es lo que he dicho yo. ¿Y ese es un mal discurso? Arritxu tiene que estar en penal. Nik harritzuten hau bai. Zer diskurso horrek PP egiten dut da... La sur Pepa. Barkatu. Bero bai dozunien izidu indot, eta entzun indot. Bai, ez respeto a la juteu, No, barkatu. Nik esan dut diskurtso hori horre entzun dut da. Eta gaur jarraitzen dago ez prentsan hori agertu da. Baina, zudakizu oso argi dakizu, ze sasoia hartan egon zinen inguruen. Errenta araudi hau sortu zanean. Eta azkeneko datu dira, iruzorra dela eneko bat. Orduen, eta diskurtso hau, mozina hau dago hartuta, hemen akordio bat izana legebiltzarrean lau alderdi politikoen artetik. Eta hemen, bakarrik azkeneko esaldize, hartzie, mozino batetik, eta gainera esaten dagoenean, que se centre en lo que se tiene que centrar y no en el control, bai? Pues, nik ez dut ondo ikusten, eta maitzen dut. Eztabaida politiko ez dela kokatu behar kontroletan, ez da? Kontrolak egon behar dire. Egon behar dire, eta zehatzak egon behar. Baina eztabaida politikoa, edozin gauzetan. Fraude fiskalean, bai? Fraude fiskala ez dut handiagoa da. Ez oso politikoa dut kokatzen da. Hortidoa. Bueno, nintzat, berban nituen gure dano, eta argitxi dure, eta nik atzera esaten dut, atzera. Bideoneari lagundu emizako, da ondo. Baina, nik dut administrazioa, zuzen geuse bateko kontrol batek bideoela, eta fraude badau hori morrestu imedala. Uneko bat izen dago, Osea, que argi. Orduan, EH Bilduren mozioaren aldekoak, kontrakoak, eta Eusko Abertzaleak eajta PNV taldeak aurkeztutako mozioaren aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, erreguak eta galderak. Guk erregu, azteko bentzete erregu bateko gu. Kainene hasik eran soziolinguistikako klusterrak lehen eurketa direla eta jaso da bezen emaitzan aurkezpena eduki gendune laiala itxiki zen. Eta horren arire euskara zerbitzuek apur batek egoerak eskatute erabileri jeitsi dan ardura horregaz, bai neurri batzuk edo proposatzen bazen, eta bereziki aurren erabileri bajatu dela edo ikusitze bai proposatzen da bela hausnarketa talde bat sortzi eta bertan gure elkartie, kulturetzeko zuzendarize eta beste eragile batzuk eta agertzen die. Guk zer esanik ez dago euskekien dekogun posturi eta jarrerie eta horretan neurri danak egitzi dela eta horretzi erregutu gure dugu edo eskatu gure dugu edo danalakoa gupe hausnarketa talde horretan parte hartu gure genkela eta moduren bat badau arasorreri irten bide emoteko gupe gure injarrak edo horretan jarri gure dugu zera. Oso gusto, oso ondo. Eurten hasiko gara euskerako plana orokorra berriztatzen, ze klaro, bukatzen zen 2017an. Orduan, hasten gara ja urrengoko euskera planagaz.
Han entzumen duzen gauzakaz, gu patara duguz gure ondorioak. Orduen, ja, hau udako etapa pasaten danien, zedano gauz erdi oporretan, batzartuko gara, bai zuekin, bai sindikatuekin, eta bai jente guztizegaz, emoteko ikuspegi orokor bat, ikusteko nundi nora joan beharko gineteken gure injarrak, joango beharko litzateke zan. Agian ez umien munduan, igual beste arlo batzuk ikututa, eta bar, bai adaron artien egin dugu, berbat. Bueno, nik historia kurtso bat egingo dut, labur-laburren ez duzatuko, baina uste dut merezi dagoela kokatzeko eta balorean ipintzeko orain izatera noana. 2000 garren urtien sortu genduzan bi zerbitzu berdintasunena eta prebentzioko zerbitzuak ja 17 urte pasa dire, egin sortu genduz orduen gobernuan geunden Euskal Alkartasuna EAJ-PNV gobernuarekin, eta 17 urte haue pasata bapatean zerbitzu bi hoimek desagertu egin diren, edo gero lerekia sozializatzen duzkun, ze galdera hortik joango da. Zerbitzu hauek 17 urte hauetan lan hitzera egin dabe, lan komunitario hitzera egin dabe, eragile talde eskola, banakako eta hainbat jende. Azkenengoko osoko bilkuretan, gogoratuko duzue, galdetu egin dugula, ia zer gertatzen da honegaz, lehenengoko baten esan oskuen mankomunitatetik edoango zala, mankomunitateko udalak prese egoazala hori handik eroateko, eta, bueno, dino, asamblea egin bari zegoenean, ez dakit datu egin nondik atera ziren, eta, bueno, beste herriape konforme egoazala. Aurrekontua egiterakoan, 6 hilabeterako dirua ipini izan, dirua edo, aurrekontua bi zerbitzetarako, eta aitzakia edo zan, mankomunitatetik eroateko asmoa zegoela. Guk horren inguruko hitzea eman gendun, eta naiz orain errepikatuko. Baina azkenengoan, galdetuta zer gertatzen zen, arduradunak leirek erantzun duzkun, eta handape bai, aldaketa bat egon gala, ez dara ikusten hori mankomunitatezik eroatie, eta Gernikako udalak jarretuko zuela sumitzen zerbitzu honek, baina, klaro, amaituta egoan, kontraktua amaitzekotan zegoela uste momentu horretan, eta lehiren berbak ziren, zeran aktan dauz, negoziaketetan edo berbetan dabizela zerbitzua ematen dabezen teknikarizekaz, ez egoteko zerbitzu horren eten. Baina, ara non, sorpresa, korreo elektroniko bat jaso gendun, hemendik jente askok imaginatzen dut, teknikari hauen agurra jaso gendun. Zeran, amaitzen izan euren etapa hori, ezekitzen gehiago eta eskertzen egindako zer guztia. Esan dut, 17 urteren ostean, joan etorri adaro batzuen ostean, bapatean ez deko guz zerbitzu bizek eta ez dugu lertzen. Gainera, legetik kanpo gaude, holan egotean. Legeak, 2004/2005 lege honek tokiko administrazioaren eginkizuna esartzen duteneak izaten da. Emakumeen eta gizonen berdintasun arloan Euskal Autonomia Erkidegoko udalei dagokie, udalari tokatzen jako, bai banaka, bai partaide diren udal komunitateen bidez edo, lege honetako zeretarako eratzen dituzten mankomunitateen bidez, ondoko eginkizuna betetzen. Hemen dator zerrenda luzera. Lege hau guk ezagutzen gendun, 2005koa da, gu 2000 garren urtean sortu gendu zen zerbitzu biak, eta 17 urte hauetan egin dira plan estrategikoak, eta momentu honetan egoan gainera plan estrategiko bat aurten amaitzen zena, abenduan amaitzen zena martxan, baina hori be moztuta erditik orain bapatean. Derrigorrezko plangintza bat egin zan, eta egin zan, baina hor geratzen da. Nik jakin, gure eta horiek jakin gure duke, eta egia gure dugu, orain arte esan dut egia oso urrun geratzen da, zer gertatu den bi zerbitzu hauekaz,
ze asmo dagoen udal gobernu honen partetik eta zergatik geratu garen zerbitzu bila honek bari, eta ze asmo dagoen mesedez zerbitzuik berreskuratuko direzen ala ez, eta herriko eragile eskola ume banakako eta elkarte kasbe zozer esan beharko da, eta horiei be esplikazioaren bat eman beharko jakien. Bueno, oinarte, esan duzu moduen oso lan hona indabe, 17 urtetan indabe lan hori. Guk ez dugu nahi izen zerbitzu hau amaitzea eta akordetan zarazan esan genduen konbenteko notziela pliegoak urten arte, esan ebalako pasan plenoan komenten haben pliegoak egiten gauzela, eurekin segitzeko zerbitzu ematen. Esan notzien, bai ezpen gure izen jakin, ezer horretaz. Orduen nik ezin dutez obligeu, zerbitzu bat emoten, espadaben gure. Eta eukin eban eurekaz batzar bat, hori komentatzeko, pliego barriak ataraten gauzela, eta euren erantzun izen zen, pliego horrek ikusi arte, guk ez dugu beste zer egingo. Esan notzen, mesez, ze iruditzen jatxuen, zeitzen bagun zerbitzuagaz, eitzen bagun kontratu txiki bat, eta esan man, entzun ezpen gure izen, eta nik ezin dut obligeu pertsona biri, ez da ben nahi gauza bat egiten. Beste alde batetik. Bai, gure opzioa zen mankomunidadean sartzea, komente gendulez. Eta azken momentura arte hori zen gure nahia. Bai, pasatu dire gauza asko mankomunidadean, adibidez, dekreto de kartera eta abar, eta ezin izan dugu sartu. Orduan, zerbitzu asto gulez gure kendu, pliego berriziek eitzen gabiz. Gelditzen direz, pleko batzuk. Hori egiterakoan urtengo da. Eta beste gauza bat, 17 urtetan egonda zerbitzua, baina ni heldu nintzenien bardin egon ginen, zerbitzu barik gelditzu ginen, ez da ekizema denpora, eta ez jaten niri paseu. Gure dut esan, batzutan pasatzen diren gauza direla. Eta ez da egite zeu zer gehiago esan behar badodan, edo beste galderari dekozun, erantzuteko. Eiatzu zuri pasau, ez hori pasa eiatzu nori. Ze begiran nondik, eta hau azaldu notzun zer baten, pleno baten, hori zer beraz azkazun. Egize da, aurreko gobernuan egon nintzenien azkeningoko urte horretan, eta negoziazio maizen, planteatu neban zerbitzua amaitzen zala, sindikatuekaz eta geuden politikoekaz, eta planteatu neban amaitzen zala, baina konpromisoa gure partetik eskaintza zen, bi teknikari horiek udalarenak izatea, berreskuratza, udalaren zerbitzu bat izatea, eta kontratazio zuzena ez bi horiena, zeno que zerbitzu teknikari bat prebentzinako eta beste bat berdintasunera. Negoziazio maizen hori onartu egin zen, aktaren baten egongo da jon txarto espana, azkeningoko oin urte bi eta pikuko. Orduan, esan genuen, egingo dugu, uste dut legeak usten nebada urte bete gehiago egitea, harik eta udalak pausu hori onartu. Negoziazio maiak onartu eban, baina onartutako hari, eta horregatik egin zen, eta horregatik aurkitu zen nuen zuke hori urte betekoa bakarri zen duela aurrean, baina, etzan bete, han adostutakoa eta kompromiso hori. Etzan bete, ez da leheneratu, ez da udalaren zerbitzua. Jarraitu da, kontratazio zerbitzuaren bitartez egiten. Horregatik, amaitu jakin urte bete garrenean, eta horregatik aurkitu zen duen zuk egoera, hori, klaro. Ez, nik aurkitu neban egoera, barkatu, egoera zen, zerbitzu barik egon ginela. Zerbitzu barik. Eta ni, evidente dalez, negoziazio bai horretan ez nintzen egon. Ni ona heldunaz, gauza batzukin ja helendik etorten zienak. Zuk itxitakoak. Eta itxitzen duen, bi hilabetez zerbitzu barik. Udalak ez ergalako egin bidea. Bi hilabetez zerbitzu barik. Pliego barrizek egin ziren, ez da gizert, da ni heldu nintzenen pliego horrek ja onartuta eta eurek
recién llegadas. Eta eurek nigaz batzarra, ze orduntze heldu ziren, ez dakizun denbora zerbitzu barik egon da gero. Eure komentaztien, zelan gauzak atara berri zen bien euren ofizinatik, pila bat papel botak berri zen bizela, ez dakizer, ze zerbitzu barik gelditzu zen udaletzen. Baina, nik esaldu ditu zergatik. Baina, zuk egin da. Ez. A ber, ba. Nik egin da ez. A ber, nik egin da ez da izango. Nik nintzen nien, holan topene baneta. Nik egin da ez bere. Holan topene banik. Kompromisoa esan bete, eta hartutako... Holan topene ban, eta ja, eurek lanera justo azitxe, nien du nintzen nien. Justo ordune, plego batzukaz, da... Zerbitzu biotek eta beste batzuk, mai horretan, onartu zirenak, ez dira bete. Eta hori, gobernu berrearen esku egon da. Bosten gara Gernikako pilot taldeak egiten dabez maitzakaz, batuko biak beste batzuk azkarragoak. Eta bai, dira zein bat temporaldiak Gernikaz azkibadu. Bai. Orduan, proiektu bat aurkeztu da Ziban eta Espainiako Federazioan eta puntatu indiez Eurokampo epe bat eukida behorra puntatzeko eta onartuak izan direz eta gainera gauko firmera taldeko jasan sartzen. Orduen, gure galderi da, pena da kasian jokatzea, Gernikako zilaria edo maloskek ez du betetan baldintzak, gure galdera da. Ia Gernikako udalak laguntzarik eskaindu dago. Zelakoa, proiektua izan da, asmoan izango da gero aukera ondo beratzen bari jokatzeko. Eta laguntza hau, kondikatzeko da, kirol patronatotik, kulturatik, turismotik, Bilboan aurkezpenean kulturako eta euskerako zuzenari egotan. Galderia da, ia laguntzen duen, espero auton, eukidabe... No, baina... A ber, dinot, aurtengo aurrekontuan, agertu da partida bat, eta ja jaso dabe diru laguntza, 10.000 euroko. Bai, hori izen da, autongoa. Eta momentuz ez dugu gehiza, datorren urtien, ataratzen badugu aurrekontuak beste partida bat, bai, probabe zelan ez. Baina, bueno, ez ezan gain altu, ze entzuten badabe, direktibokoek, etorko dira, eskatzen ia zenbat eta noiz. Bai, badaki. Bai, baina zuntan, auton, bitxienez, eukidabe 10.000 euro. Diru laguntza zuzena, ez galdetik dauz, patronatokoak, kirol patronatokoak, eta gana. Eta, datorren urtien, alba da, bai, zelan ez, segiduko gara laguntzen, kirol taldei, autonein dugun nuen. Hori benetan argi geratu duzena, zenide, jozo da, berto jokaztie eta oinarte egon dien moduen da ondo da. Udaletziek aldeuna emoten dugu, talde guztieni, futbolekoari, eskupelota lanari. Baina, ja, Europan da sartzen direnien, hori euren arazoa da, euren gestionoa da, da orduen eskatzen, ez du etorri, nik joango naz Europara, alba solvente bana. Udaletziedeko kopurube, hori badek ezin den, aurrekontuen dauena, da hortik aparte euton, raspentzien posible. Bai, nik atzera oin hilabete nahiko egin eban genetuen galdera bat errepikatuko dut. Pasilikoko desafekzioa zelan dagoen asuntoa. Gelditu zinen, uberako edo berrituko zen duela. Eta jakinik ikusiteze arazo edo zen kulturetzeara, espazioarekin. Ikusiteze kejari dutile erabilpenen erabiltzaileen artean. Zaura arazoa. Zere arrezoa dan espazio berri bat ekitea bernikan. Txigora bera uberako zeuzen jakingo zen duen
Aitune ban. A ver, asuntas generalean. Nik izote, erantzunen zure igual, ezko gurtien barroz hakin gure. Eskaztu da bat zera be, hor enesima baiz edo ezkezima da. Aztion edo, bialdu da. Sekretariak egin gogoratzen bada. Aztion bialdu du. Atzera. Eta, bai, gu esperantzi badet gure esan duzun aurrekontu egiten zani. Da, bueno, horregaz esperantzi gau. Esperantzi egaz, gau. Ia, udalatzen eskuen iztima duen, erakion. Bai, barri bakarra da, bialdu oso atzera bezkarien. Momentu bai. Zeiko zuzuneko harremanik edo kontakturik edo? Bai, horre batxu no fermei den, normalien. Udaletxe baten de, bastan da, zuko obratako duzu bat edo, no fermei bideo, arkitektoa bera, parejadurek edo, zeuke izetzu. Horre gazte, edo parke bazan jake. Horre jen politikari model dauzen da, edo sailburu orde, edo salburue, edo tekniko edek, nara izan bideo, planifikazioan arabera, albada, espada, da, euton guztien barroen izan dutzun, esperantzia degotela, bai ez dut. Claro, gure gure da, berritzegunea bertan dutika. Berritzegunea badege? Badege, hemen dago diaz? Elixien, hori, la escuela de chicos dago, da deskanien utzi dago. Utzi dago, eta zera dipen hori ikusten dabe. Bakarrik ez da ben etxigure eraikinaren funtzio, eskuntzako funtzioa, hori baino ez da. Hori ez bezan, ezetza ez bezan, bai ez da bez. Badeko ya, atzera, bastion bialduak bai ez da. Bueno, bai ez dut. Bai. A ver, kulturetxearen aurrekontuen edo kontuen egoerari buruzko galdera. Egiteko guztan datu maiatzeko da, maiatzeko azkenen egunekoa, eta hori ikusten da hainbat eta hainbat kreditu agortzeak dauzela, oso garrantzitsua batzuk baina. Eta beste batzuk, €80.000 ingurua gazta horretan. Kulturetxeko batzordean aurrekontuak eztabaidatu ziranean, guk eskatu genuen aurrekontu horrek atzera botatzea. Eztabaida, batuko zuztak. Kulturetxean arazoa beti dalako urtetik urtera sorpetuta dagoela, eta urtetik urtera urrengo urtearen aurrekontuaren zati batekin ordaintzen dirala aurrekoaren zora. Zifra hori ikusite, nik esango nuke, edo bitxinez, esango dut, nire lekutik begiratute, zifrak larriak. Ze, bakarrik batzuk aipatzea, kulturetxearen jarduerak, kulturetxearen ikasketak, antzokiaren jarduerak, aurreikusiteko kredituen ehuneko 80, ehuneko 70 pasatxu, ehuneko 80 iaia, gaztauteko esan eskero. Orduen, gure arduru da esan orduen, azkenean, sistematika faltzu esan duen. Eta kulturetxeak bere banazala behingoz urte kurtso politiko bat, garbi aztea. Horregaitik, gortatu izan atzera. Hori izan eskari, duatu duzu. Hau ikusten dena da, egoera ez dela bat ere hoberantzen egin, alderantziz, largitu egin, nik ez dakit 80. urtuarrenaren agintu gaitu, ez dakit. Zifrak murriztu egin direlako, nabarmen, agortu egin direlako, aurreikusitako hiru kreditu. Eta gure galdera da, zelan aurreikusten dozuen,
kultur etxearen jarduera behar da moduen noski mantentzea urte mailarako. Urte mailarako. Bueno, kulturetzen inguruen esan, hau apurbe da vaso medio lleno edo medio vacío, zan nahi duzu ikusi. Zu ikuste duzu medio vacío, eta nire ikuste dut medio lleno. Oin larri gauz, eta kulturetza 200.000 euroko negatibo akumulatu daben urtietan orduen zelan egon dire. Galdera hori hitzeko da, ezta? Orduen oso larri ongo ziren. Nik izan gotzut, nik kulturetzeko presidente moden 2 urte da batez, jasonan erakundi negatibo handi bategaz, eta ez negatibo handi bategaz. Basuk esan duzu moduen, sartu nintzen 2015, eta 2015ko urtien, harrigarri zen zen, baina diru laguntzatako partidaren euneko 60 egon zen, maiatzien. Eta hori bai dela harrigarri zezta, zein oso, ohitura dalez, diru laguntzak emoti urte bukaeran, nik nagoenetik diru laguntza partea euneko 80 emoten da urte bukaeran. Ez da Gabonetako lentzero no Parisen, baina bukaeran emoten da, ez da? Untxe dau deialdize, urtonetan be, deialdize untxe dau, 3 hilabeteko epe emoten jake herriko elkarti diruek edo eskarak eitzeko, eta diru laguntzaren partiaren euneko 70 edo emongo da urte bukaeran. Horren, 2015ko urtien egoera zezan larria edo oso larria. Partida horretan. Beste puntu bet, inbertzinoak, azken urtietan zenbat inbertzinoen da musika eskolan? 0? Azkenengo, ez, ni nagoenetik behintzet, hasi gara zeo zerreitzen. Eta ez da inbertzinoa, zuk ondo dakizu moduen, ze batzorretan aipatu da eta salatu da, aurreko 4 urtietan zenbat aliz joan zan zinegotzea musika eskolara? Baten edo baten bez. Horren ditut esan, bagabiz, aurtengo asmoa, zure galdera erantzunez? Aurtengo asmoa da, seguramente negatiboa tarrasteko dugu? Bai. Igezko aino txikiza izango da? Bai, edo hori behintzat esaten doztie kontu hartzaietatik eta baita ere kulturetzeko presidentiek. Jarraipin bat eitzen gabiz? Bai. Gitxiko gara bera hilero. Gero, gastueri moduz partida batzuk, euneko 70 dauz gazteta. Bale, baina ezke parkatu, kulturak estazionalidade handi badeko. Ez da bardine, zinera joati neguen edo den. Kulturetzie, ustaia eta abuztuen, eta ez ninagoelako kulturetzeko presidente moden, baizik eta ohitura alako eta nire zuzendarizek proposatzen doztelako eskaintza asko gelditzu itzen da. Ikastarorik ez da hau, ikastaroak urri bueltan hasiko dire, zuk esan duzu, uneko 70 bueltan dauz ikastaroak. Eta nik galdera hobein dotzut inoz kulturetzeko juntan. Zuretzat zer da, negatiboa kontabilistako momentuen, negatibotzak kontean da abendu osoko fakturak, nietzako ez? Normalien iketzien, abenduko argizi urtarrien ordaintzen dut. Ondorioz, egize da, eta danok eitzen dugu hori. Eta kulturetzien kasuen zepatzen da, azaro abenduko fakturatzuk aurten, urtarrien ordainiko dire. Horrela zen ditut zen, lanen gabiz, negatibo hori kontroletako. Eta zudak izu moduen, eta hori zizan, aurrekontuek aurkezteko momentuen nik eukina zen, danoeko guz, oinarri batzuk ez da, eta zanotzun, ajuste batzuk egongo dire, partida batzutan, baina diru laguntzatan herriko kultura sustatzeko momentuen ez da egon ajusterik, inbertzinotan aurreko aurrekontuek, aurreko legaldiko aurrekontu ikutze igoera dauz, eta horretan gabiz, ondorioz, nik esan zutena, medio lleno edo medio vacío, ikuspegi puntua da. Ni aurrekontuetaz eta diruetaz berbetan egon naz, ez zinegotzien kudeaketaz hasiera baten. Ez aurrekoarena, ez zuela. Ni egon naz esaten, nik nire galdera oso zehatzen izan da. Actividades Casa de Cultura, 93,59% gastado. Enseñanza realizada por profesionales Casa de Cultura, 73,03%. Hori maiatzeko actividad. Hortik joan da nire galdera. Gure kritika izen dara, hasieratik aurrekontuek ez dira honetako aurrekontuek. Hau da, ez tabela aurrikusten kulture etxeak atzetik dakarren zorra guztia. Eta orduan ez dut betetzen. Kulture etxeak dakarren duke, hiru amortazioa ondia hori, itxenez urte batean. Itxenez, horre guztiko betatzen.
Hori da gure kritika, eta nire galdera hortik joan da. Gero zure kudeaketa izango da efizientagoa arlo batzuetan edo beste batzuetan ez denen moduan. Baina nire galdera hortik joan. Zerako, aktividade eskasaren kultura honetan, 90,94 bastante badao, ez da edozein kredito. Garrantziareko, aktividade horrek, ekintza horrek jarraituko da belako, naiz eta kulturaren estazionalitatea jarraituko da duen gino, eta regulidaian atzera hasiko direko. Hori izan dira. Zeran beteko duzu izan, gero, eta nabarmenagoak, diren utzun duzu. Nik ez, parkatu Jose Mari, nik ez gero eta nabarmenagoa ez neke hori Jon parkatu nahi baduzu gomendatuko zuen hartu historikoa, baina hartu historikoa dela 10 urtetik. Dorez, gero eta nabarmenagoa da larritasun maila be, txikisa bada. Eta ero, 80 urte hurrenak, bakaro, hemen danok gara adituek edonak gauzak errepikatzen. 80 urte hurren bat, baten ospatzen da, eta segurazki, 80 urte horren ospatu behaien ez gara hemen egongo, eta hor, seguru nau, ez gara egongo, kudeatzen ez gara egongo. Ondorioz, hor be gastu estra batzu sortu dire, eta imprebistatzu egon dire. Baina guztiz, badinotzut, teknikariek esaten dutenen arabera, basoa erdi beteta ikusteko moduen nago. Bale? Beteta ez, Horrein esan duzunagaz, ados nago. Gauza batzuk, ez diela gara moduen aurrik usteko. Nik entzun dut tekniko argi izatu da, eta hori eztabaida hori, eolei, hori ertzien gaur, justo, 6 hilabete. Lukusenak hauetan, usko dire kontu esan dozen. Ze falta bada, edo ez bada falta. Lukusenak hauetan apuru gora bera. Hora, justibita etxe bien, Bai. Bueno, esan duzu, justo urte ardien gauz eta legislaturan erditzen be bai. Eta guk pentsa dugu, pena merezi dauela ibilitakoa, egindakoa eta ez egindakoaren balantze bat egiten. Gune, bai benduko doztazua, baina luzetxo izango naz, erosezko dugu esateko. Eta luzetxo izango nazenez, eta ez astuteko, gure esan Albadozu laguntzen, nahi? Bai, nik gaitik, nina zerroia zena. Bai, bueno, ez motiburik, emon. Gero igual motiboa den duzuz, gero neko eterran biot. Oso. Beno horretxu edo gotela. Oso. Darritza dut lagu asko dut. Usuzu kasi? Ez dela zizeu, Zeu. Oso ondo. Hori, astu baina hori jau esan urreko barikua, esken barikua da, estantzien ez da baitan hartuko jaku, eta basilismuko eskaileretan egongo da Euskal Presoen eskubideen aldeko elkarteratzea. Bueno, orduan, balorazioa gure daunkei, bigarren urtia amaitu da, bigarren kursoa amaitzera doa eta legislaturaren ekuadorik gauzela. Egindakoa eta ez egindakoan balorazio egiteko. Karo, zorrez esango litzateke, balorazioa egitea gure ikuspuntu ideologikotik, ikuspuntu ideologikotik desberdintasuna dekoguz eta desberdintetzen dugu eta seguramendiku iatana txarto ikusiko dugu. Eta ez, hola nitxaetik, induten izen da zuen programa hartu, beti izaten da, hay que leer mejor el programa del adversario que el propio. Eta zuen programa hartu dut, eta joan hasi ikusten, zetan bete dozuen, ez dozuen bete eta ze puntutan dauen. Ez do programa oso irakurriko, baina bai zuen bi ardatzak. Ardatz bi aurkezten zendu esan programa horretan, oidara urte bi, ardatz nagusia sustapen ekonomikoa. Ekonomia eta enplegua erabateko lehentasuna hartuta. Sustapen ekonomikoa eta garapen ekonomikoa. Eta bigarren ardatza, parte hartzea eta gardentasuna ekinbiderako ardatz iraunkor modura hartuta. Ardatz bi, garapen ekonomikoa eta parte hartzi eta gardentasuna. Eta gero beste detailetxo bat, gustatiatan azuen programatik, ze hori bai da geure programatik nahiko oso diferentia dana, lurraldeko eta herrialdeko erakunde nagusiekin solaskidetzarako daukagun gaitasun betetik. Hau da, kalkulatuz, Eusko Jaurlaritzatik eta udaletxeraino, PNV gongo zara agintean, gauzak lortzeko
herri honetan nola metiute gauz, hola lortzen dugu, eta zure taldekoak espadauz goiko instituzioetan ez duzula lortuko, baina, bueno, pintzen, erreztasun hori eutiko zenduela. Urte bi paseta, idatziko egindakora kriston tartie dago, eta nik esango nuke programa burrat ahaztu ikiatzuela. Nik itxura egiteko eta marketing egiteko eta botoa irabazteko erabiltzen direz programak, baina gero nik uste kajoi baten borde dozuela, eta gaur egun definizio bat emotearren nik esango nuke ambizio gabeko gobernu bat dekogula gernik. Eta esango zerretik, hemen egiten da egunerokotasunari aurrerekin, fakturak ordaindu, konpromisoak bete, baina ona nik gogoratzen duten abiltzat, ez da ekarri proposamen barririk eztabaidatzeko. Ez dago gairik eztabaidatzeko. Horren besteraino, batzutan gairik ez dagoelako ez da oso kolbidurarik egiten. Ez dago gairik, ez dago arazorik berniket, eta guk esatu dut, ez dagoelez tramite urgente bat, ez dugu osoko bilkurarik egiten. Eta guretzako bai dauz eta problemasko dauz, eta ikusten dire eztabaidak sartzen garenean badauzela motiboak esartzeko eta eztabaidatzeko, baina gure partetik ez dugu lakorik ikusiko. Eta arratzeka sartuko naz lehenengo arratza. Lehenengo arratzaren arabera, eta zuen programatik, garapen ekonomikorako ezinbestekoa da Ibarrako poligonoan solu industrialaren eskaintza, urbanizatuta eta ez da zer. Hori aparkatu itozu behar, eta ez dakigu ezer, gure proposamen egon zen urtengo aurrekontuetarako, diru bat horretarako bideratzeko, eta esan zen duen. Lana bultzatzeko Astrako lanbide heziketako zentro barria. Ez zuek, ez zuen solaskide horrek, orain arte bintzat ez dabe esan mugidu Astrako heziketa zentro hori egiteko edo aurrera eroateko. Eta gero, Maltako elkartegia. 2016ko ekainerako amaituta egongo dena eta lanpostua sortuko dituena jarduera barriak eta bar. Urte bete berandu gauz, 2017ko ekainen gauz, urte bete bideok pasada, obrak gutxe hasi dire, obrak hasi berri dauz, eta beste, luego nik salantza dekotez, balioko da ben lanpostua sortzeko eta enpresak erakartzeko, baina bai programarako erabili zen duen, argazki bat egiteko, eta martxa honetan, seguramente hurrengo hauteskundetako programarako erabili alko duzue inaugurazioa. Dino, kokatzea. Merkataritza barrindartzea. Nik uste dut irutan batu dala merkataritza barrindartzeko mai hori. Merkatua indartu. Eta untxe inozu, apologia de la pancarta, no, apologia contra lo que se vende en el mercado. Ez dagoela generorik merkatuan saltzeko, baina zuek jarri duzue programan merkatua indartu. Turismo jasangarria sustatzea, agindu zen duen. Eta norabide horretako ekimenik ez du hortik. Ez bada, aterpetxien montatu zuen txiringitori, ez bada, turismo jasangarria. Eta hau ja, idatzita egongo ez balitzuen programa nik Roma moden hartuko nuke. Otatao eguneratzea. Ota eguneratzea. Nik uste dut ez, 2016ko urtarrilaren 22 batzorde baten aurkeztu zen duen proposamen zirriborro bat. Bai. Ez da debatea. Bai, dozu. Ez da barkatu, jarretxiko. Zer da, diskurso bat, kritika bat, ala galdera bat. Gero erregu bat. Gero. Bai. Arrazoituko dut, zerreitik erregu peru. Bai. Zezan bizen duen, hau, gero galderia ez da, galderi da, honen gana bete, esate batera. Baina, lehenengorik izan bizen duen. Kritika bat, que sois unos ineptos. Hori izango da, venga, segi. Ez, nik izan balorazio kortela. Nik espero genuke gobernua beren balorazio egitea. Zuek ez dozue beharrezkoa ikusten. Guk oposiziotik, bai ikusten dugu beharrezkoa, bainatik urte bipazen dire. Jokozkan boko bat osuz, reule eta galderatan, eta osuk izan mazen duen. Ez da bainoko dugu ze pasen urte bizen? Apun egin dozuz, jarraitzu. Baina esan duzun ez da baituko. Lehen ere esan duzu, inok ez dutzola proposatu leireri
ekainako 28ko adierazpen instituzional bat egite. Gobernuak ez teko gaitasunik ekainako 28ko adierazpen instituzionala instituzioetik aterakiek, balorazioan nik proposatu behar dut zure gobernuaren balorazioa egitea. A ver, etxean apurtu, nuntorrezatuko dut, ez jarraitzeko nik inogizio bateko gizio. Horan ez da izan geuzide, zue diendo zue mozino bat presente dozue. Da gero eskatu dozue adostasun bet. Ez berbak aldatu. Gero, mozino bat presente dozue, eta gero esan dozue, adostuko dugu, da nik esan zue. Adosteko denpori eukitu zuen atzo presente bari, lehinek esan zuen, oin amagosta edo kitxea eukindu komisinoa, eta aukera eukindu zuen anazteko guzta bai da hori. Ulertzo perfectamente. Buelta gondo zik. Ez, nik ulertzo perfectamente. Nik esatotena da, urtero, ekainako 28 bat gau. Eta gobernuari daukizio, horlako ekimen bat aurkeztie. 80. urte hurrena, kulturetxeko aurrekontuetan eragin euki dagoela, baina zer da, derrepentien izan da 80. urtien. Hoi da, aurrekontu egiten egon garinien, ez dugu jakin 80. urtien egongo direla gaztu estra. Ez dakit, dinoz. Diru estra ez tekotu. Buli, parkatu hori ez dut esan. Bueno. Eta badakizu ez dutela esan hori. Ez nik esaten du. Baina badakizu. Iniziatiba gobernu bidea dagoela. Bai adierazpenak aurkezteko, bai balorazioa egiteko. Nik hau egin zuen balorazioa. Zer da politzatik aldera zuen balorazioa egin eta nik kritike. Izango dara ja, Kastiano ez urrengoa, da Jose Mari kritiketia nik bere gobernuaren inguru behitxerten balorazioa. Nik nire balorazioa deko. Nik ez dut ezerra nik balora egiten dut. Balorazio bat kritiketia ez dut normala ikusten. Baina hola namaituko dugu. Nik baloretan eta zuek kritikatzen bere balorazioa. Dinoz, el mundo al revés. Pasieneko hori buruz berbain dugu, ez zuek, eta ez solaskidiek, momentuz behintzat ez dabe zer lortu. Hor gabiz, ia desafektatuko da edo ez dabe desafektatuko, ez du ezer aurrera. Eta gizarte zerbitzua bultzatzen behin zenduen, eta zu zerbitzuek lusatu baino nik ikustotela da bat, edo bi behintzat, kendu egin direla. Bado puntu bat, nunbai programaria osotasunien betetzen da. Irisgarritasuna eta urbanizazioa. Hilero da parte de aceras y asfaltado. Hilero da horran parte bat hori bai, martxan doa. Baina, gauzatxu bet, poleo bilatzuen programan. Bidegorriaren ibilbidea amaituko dugu. Hori zuek egin zen duen, eta benik. Bidegorriaren ibilbidea amaituko dugu. Niretzat hori kolatu jatzu, ez dut ikusten intentzio egiteko zuenik, eta esango dozta zuen, Jose Mari, intentzioa dekogu bidegorria egiteko. Espero korreuke, hori esango da zen dut. Eta nik uste dut, bidegorria amaitu baino, espaldoi bat konponduko duzuela, eta gorriz markoztu gane. Hori izan ardatza nirekoa. Gero, bigarren ardatz bat, parte hartza eta gardentasuna ekinbiderako ardatz iraunkor modura. Bueno, osoko bilkurara askotan ekarri dugu gardentasuna, parte hartze eta gobernantza honeko irizpideak, baina ez guk asmatu dugu zelako, ez dugu guk asmatu, BH Bilduren asmakizuna ez da. Igez aprobatu gendun udalegien badau, 6. titulo osoa, artikulu piloa, garrontasunari buruzko obligazioak, informazio publikoa eskuratzeko eskubideak, eta parte hartzeko eskubideak eta partizipazio deliberatibo eraikitzea. Holakorik ez dugu ikusi gobernu honen parte. Baina zuen programan, gardentasunez eta zintzotasunez gobernatu, herritarren parte hartzea bultzatu, gauza general horrek ipintzeaz aparte, gobernu onaren kodea onartu eta herritarren esku jarriko da. Politika egiteko gure modua araututeko. Gobernu onaren kode bat aurkeztu, aprobatu eta inbeharrean ipini arau moduen. Ez dugu ikusi. Ez dugu ikusi zirribor hori. Ez dugu ikusi. Eske baten du batzutan, egiten dozu esan gauzekaz, ez dakit, eskutatzeko, ez dut esango, zeustatzen apuntu egingo dozu, eta gero, posminditu dongo gara, diskutero zer esan gure dauen diskutitzen, baina dinot, reparoa emoten dugu
informazio emotie. Sustantzia nik ez dut ulertzen. Zuk badeko zu hor zure informe, esaten dagoena, eta anan moten deskuzuela, baina nik esango dut, azarotikona, 22 eskari egin dugu idatziz, 22, eta azarotikona, hori nioa mailu, erantzun baritauz. Eta, gauza normalak dire, Sandaluziako eskolaren erabilpena, zeintzu irizpide bidez egiten da, berbaiteko batzorde bat eskatzen dugu. Ez dugu eskatzen irizpidea, batzorde bat. Nik neure erantzun, azken erantzuna aukin hauena, Mariarekin batzorde baten, hori ez dakigule, zein batzordetan eztabaidatu behar da hau. Bueno, beste bat, 3 fakturaren ordainketa justifikatzeko txosten bat. Hori, azkena maiatzekoa, aurrekoa, azarokoa. Eta gehiago dauz, gehiago dauz. Baina, bueno, nik 2 esango dut ez usatzen. Baina ez bakarrik idatzi, zenbat gauza galdetu dugu osoko bilkuretan. Zenbat aldiz galdetu honik zetan dau otan zorra. Ez da egit. Ez da informazioa, ez da egit. Eta 3 aldiz galdetu behar izan gendu 3 osoko bilkura desberdinetan jakiteko laguntza baten euskarako froga bat egin zan edo esan egin, akordat esari ez da, egin zala, gero esala egin, gero egin zan, baina beste. Eta ez da, galdera zehatza direk, zera zehatzak, erantzun zehatzak dut behar daudelako. Gehienetan ez da erantzuten, eta erantzuten danien, ez dakit erantzune nondi datorren, da hori gorugaz. Zero, herritarrekaz, legislatura honetan egon da pertsona bat prentzara idatzi ebana udaletxetik ez jakolako erantzuten galdera baterik. Galdera simple baterik, apartaleku baten inguruen aldatu bat dauen ez. Prentzara jozen bat egongo dire, zuek jakingo zuen, erantzuna jaso ez da dira. Noiztik ez da batu astera batzordea? Noiz batu da euskara batzordie legislatura honetan? Eta kultura batzordie? Ze harreman deko zuen auzo elkartikaz edo gaztiekaz? Gaztiekaz ikusi hori da osoko bilkura bat, edo zan izkanpila bat. Ez dakit, harremanetan ipinizaren euretaz berbaikeko, ez dakit. Eta, esan dotan, bizinorik ez da programa betetzeko, gardentasunien eta parte hartzien gobernantza arrastorik ez dago, gobernu honaren kodea agindu zen duen eta arrastorik ez dago. Eta ez dakit, azalpena zein izen aldan, gure ustez, irizpide falta. Esan genuen pasadan osoko bilkuran, gauza batzuk erabakitzeko, edo arauek dauz, edo irizpideek dauz, edo estantzien ja, zelan esan ban Jose Marik, el sentido común. El sentido común ez dugu zeretako, eta gauza guztietarako ez du balio. Ez du balio, horretik gau, aspalditik legea eta araudia idatzitea. El sentido común ez dugu dana konpontzen. Nik ez dakit programa irakorri dozu. Ez dakit programa irakorri dozuen. Ez dakit kompromiso horrek hartundadeko zuezera jakin dozuen. Ez dakit. Baina, desde luego, gero, ona etorri ginenien lehenengo osoko bilkuran, eudeletik etorri jakun gida liburua edo harrera liburua. Hor bat dauz, gauza pilo bat eudeletik aholkatuta, baina da hori guztot gobernu horentzako konfidantza, talde lana, lidergo korala, horizontaltasuna, horrek berbarrotzak izango dire guretzako, hori. Dana, dana. Alkatearen honespena behar izaten dugu, hori ikusten dugu, eta ez bada holan kontrakoa. Esan eta horrek, atzeratu egiten duz erabakizek, eta atzeratu egiten dizenen erabakizek, bateko tasunien jokatzen da askotan. Piniko dut orko adibide bat. Gaur, eukidugu ingurumen batzordie. Ingurumen batzordie eukiko dugu, eta esan ingo dut, zen gauzak izan barik ez nazken dituko. Niretzako batzorde horretan isla bat dau, nun ondo egin aldan
dira. Benetan, Maria, ni benetan positoa batzorde horretara. Eztabaidatzen dugu eta kontrako iritzizek aldugu zeuki. Baina eztabaidatu egiten dugu gauzek eta gauzek ipintzen dugu mahai gainean. Aurki dugu bidegorriaren inguruen, bidegorri proiektua aurkezteko aurki dugu batzorde hori. Ni, proiektu horren kontra nahi, nik ez dut bidegorri hau lan ikusten. Eta galdetu dut Mariari, gaur aprobatu da haue gobernu batzordi eta ja zerara doa, eta esan ustez, kanera datorren aztien deko bidegorri plataformako kaz batzar bat euren iritzia eta esagutzeko. Benetan, argigarria da, gero, nonor, udal webhorrira badoan, ze hau ez da egunkari bat, hau da webhorri bat, udalaren webhorria, erderaz da bakarrik, sentitzen dut, erderaz bakarrik, eta hemen ipintzen dugu, el ayuntamiento ha sacado ya a licitación el proyecto con un presupuesto de 175.000 euros y un plazo de ejecución de alrededor de 3 meses. Eta nik izatu, zepit eta honi batzorde baten liciteta bat hau. Zertarako batuko da zinegotzi arduradune bidegorri plataformiegaz liciteta bat hau. Ze, edo ez da liciteta, baina ez que hemen esaten dugu, los trabajos no conllevarán bla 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 bla, punto el primer edil. Su construcción comenzará en verano, por lo que la vía podría estar practicable para el próximo otoño. Señaló el alcalde José Mari Borroño. Ez da aquí, ez que ni engaineta sentitu naz. Liciteta bat hau, ez dut ulertzen, horretik dinot, ez da aquí, inkongruentzi horrek, pasetan dire, erabakizek, nik uste dut, leku bakar baten hartzen direla. Beste momentu baten apostu gendun adierazpen bat, elkarregaz adostu gendun adierazpen bat, adierazpena apostu gendun, eta gero, negoziazio horretan egonetzen pertsona batek eskatu basan aldaketa batzuk. Baina bertan, bari, horregatik dinot, konfidantza eta horizontaltasuna ez da egin. Eta guzti honek gero hartzen gaitu, planifikazio hori ez eukitzea, ez daulez irizpiderik. Eta informazioa eta ambizioa falta direnez, ez dago planik. Eta zetan ikusten da, planik ez dagoela, baina goza simplietan. Kontratu eta amaitu egiten dire. Konzesioak amaitu egiten dire. Egon gara, ez da izan bat hilabete, San Juan Ibarrako taberni esarratuten hon da, plegu barezik ez dizela batara. Eta ez da nien holan egiten, jako txartean trampatzu betiten da. Lusatzen da konzesioa, kontratu barik. Horrek ebaten dugu beste gauza batzutara. Horre txatxurioak edo ez oso garbiak diren zelan dituko dutzazu kontratu bipako zerbitzu bat, nik horrela deitzen dutzat. Eta gero lan nigerian, egon da jubilazio bat. Aurre ikusten da jubilazio, hirurogeita bost urte bete orduko, pertsona jubila egiten da. Eta kontratan minda pertsona bat ez dalako lanpontza, edo ez dalako kontratero, ez dalako bihar bezala kontratatu gartzan postu ebete pertsona batek aztatu. Ez dakit, hori prebizio eta zen jubilazioak euren data dekien, ediak diak. Hori da, pertsona, eta eta hilabete batzutan egozan kontratu txiki batera, enpresa bat kontratatuta. Baina ezke 65 urte beteko dauzela, ez da izen bat urte edo lasanak zera baten, udaletxe baten, ez hori da bekajor, ez da Eta gero, balorazioa, askotan hitz egin dugu hemen balorazioaren inguruan, balorazioa 3 urte tardi. Daroa martxan eta orain erabakiek hartu behar direnien eta erantzun indar danien, orain hasten gara improvisetan, eta egindako horreko lan guztize zalantzan ipintzen, guretzak hori da, irizpiderik ez dago, planifikaziorik ez dago, eta hori ez dagoenez, batien erantzuten da, eta erantzuten da con el sentido común, baina el sentido común ez da beti soluziorik onena, soluzioak tasatu behar direla. Guretzako gobernuak ez dago analizi batek, ez dago planifikaziorik ez haietan ez inun, eta jokatzen dugu aporte de improvisazio. Guk zer eskatzen dugu, guzti hau esan da, guk eskatzen dugu ambizioa eukitzen oso programa betetzeko, ze ambizioa behar da, garria hobetu behar bada. Eta hori egiteko irizpide argizien marketien
eta guk asko partidu dira, jakiteko zeintzuk diren urko arauak eta irizpideak, eta zelan ez irizpide horrepe bai, partekatzie herritarretik. Herritarrekaz gure badugu herrizei, ondo dago programan ipitze, gobernu honaren kodi ekiniko dugula, eskakizun beste bat izango litzateke, gobernu honaren kodi hori balen ataratik. Eta hori da, guk ikuste dugu. Bueno, maitxu oso? Ondo, guztez gure bada, ondo. Ez du kontesteko asko, hiru nagusetxua da. Zan duztie, oza bizela jairi jai, na mairi mai, horri bat eta, liantzen, hau da ditxo. Udal gobernuaren kudeaketari atzar, mal olor huele mal, algo huele mal. O sea que el gobierno municipal aquí algo huele mal. Y está repartiendo esto. Fundamentalmente en tres ejes. Uno es el de la Tarteche, otro el de la OTA y otro de suministros y servicios. Bueno, de la Tarteche más de una vez ha hablado, está ahí el presidente responsable de eso, que es el de la Bearrinza, que es John. Quiero que aclare en un minuto o dos algo. Luego, lo de la OTA, que nos diga Iñaki, y la otra de suministros y servicios, ya te responderé, os responderé yo. Bueno, arratsaldeon, aterpetxeen gaize askotan entrategu, orduen ingotena da resumen labur bet, vale? Orduen, gu dela 2 urtez sartzen gara aterpetxeen asuntoagaz, orduan, dekoguz muchas denuncias y quejas, eta orduan egin dune da, nos juntamos con turismo, eta ikusi gendun qué quejas había, vale? Orduan, había quejas de limpieza, había chinches, había problemas de horarios y había problemas de atención. Orduan, esto está dando una mala imagen a Guernica. El aterpeche de Guernica está considerado como el peor aterpeche de todo el Camino de Santiago y nosotros tenemos que buscar soluciones para eso, ¿vale? Aparte, teníamos una estructura del edificio que no era la adecuada, la terraza estaba inservible, hemos hecho una estructura metálica nueva, en un principio estaba clausurado y entonces lo único que hemos hecho ha sido solucionar los problemas. Hoy en día el problema de limpieza está limpio a tope, funciona genial, no hay chinches, se han cambiado los materiales, que antes a la madera iban los chinches, hemos puesto metálicos, entonces ahí no hay ningún tipo de problema, se ha mejorado la atención, se ha arreglado la terraza, se ha puesto una estructura nueva y al poner una estructura nueva en la terraza que tiene 200 metros cuadrados, pues abajo se han hecho habitaciones nuevas y baños nuevos. Entonces, lo que dije la última vez, estamos esperando a que se hagan los pliegos, para eso hay que clasificar el aterpeche bien como albergue juvenil o como turístico. El arquitecto que hizo el proyecto inicial es el encargado, el que ha mandado al gobierno vasco para que nos den una respuesta, estamos esperando la respuesta y lo que hay que decir es que se han solucionado todos los problemas que había hace 2 años, los de limpieza, los de chinches, la terraza, la gestión, eso eran los problemas que había. Pero es que aquí lo que ha pasado es que ha habido gente, Íñigo, que hemos ido allí como policía, sacando fotos, asustando al personal de allí, y eso es intolerable. Se va aquí su cara nahi basun joan, dekogu junta bat, da juten gara, baina ezin zera junara argazkiak ataten y asustando a la gente. Y la aterpeche ahora mismo funciona mejor que nunca. Se konpondu diez, egon zien arazoak que venían de muy atrás. Y ya sabemos de dónde vienen. Hau kontestan gauz hiru ardatza. Iñaki, otakoa.
Contestetan, Gero, gure hori contestetan, zuek eta zuek gaine. Ez. Contestan gauz, zuen horri ze. Zuek banandu duze, mesa, y vale, me parece Públicamente firmado y en la calle. Sí, pero ahora te estamos diciendo, pero que habéis puesto... El tema lo habéis sacado vosotros. Sí, por supuesto, pero para que os enteréis ya de una vez que hay que decir la verdad y no mentiras. Bueno, a mí varias veces me habéis preguntado en distintos plenos sobre la OTA. Siempre os he respondido que estamos en conversaciones con la empresa que gestiona el servicio, que tiene un desequilibrio económico que hay que corregir y que en cuanto esté el tema definido tendréis toda la información. Bien, ¿qué habéis hecho? Habéis decidido salir a la calle a mentir a los guerniqueses. Ez dute zeregin, utzikeria, 6 años a 200.000 euros por año aproximadamente, un total de 1 millón aproximadamente. Bueno, aparte, a mí 6 años a 200.000 euros por año me dan 1.200.000. Parece que despreciáis 200.000 euros, nosotros no. Nosotros ya controlamos hasta el último céntimo, pero bueno, ese no es el tema. El tema es que habéis salido a la calle a mentir. Y cuando llegue el momento, y confío en que sea pronto, pues podréis, vosotros y todo el mundo, podrá comprobar con los datos reales que habéis vuelto a mentir. Y no tengo más que decir sobre ese tema. Bueno, pues hay un tercero, ese os respondo yo. No voy a entrar a lo que has dicho, he dicho que ya he escuchado. Solo voy a decir 2 cositas que has dicho, que el sentido común no vale siempre. Vale siempre. Que es a veces hace falta sentido común y conocimiento. Las 2 cosas. Si van las 2 cosas, ese paquete es muy bueno siempre. Conocimientos y sentido común. Y está grabado. Sentido común no vale. Has dicho una palabra, chanchullos. Yo de casi un chanchullo me acuerdo y hablamos. En la legislatura anterior, cuando, y recuerdo, y que no sople nadie, está el documento ahí, cuando una persona con 61 años se iba una jubilación, que es contrato de relevo, y se le quería dar un premio de más de 43.000 euros. Y luego había otra, y también, y dijimos, yo dije no, y dijo, no, estos 2 y luego ya se acaba. No. ¿Y qué pasó? Que una de ellas, sin entrarse al alcalde, pagar parte, pero el alcalde recuperar en el banco, llamarle a la tesorería, ¿qué ha pasado? Esto, a ver si puede recuperar. Eso sí que es palabras chanchullos, ¿nos dices a nosotros? ¿Qué es lo que? Bueno, te voy a recordar además otra cosa. El pleno del 31 de mayo, antes de iniciar el pleno, hubo unos 20 jóvenes, chicas y chicos, que entraron al salón de plenos. Se sentaron en las mesas donde nos sentamos nosotros, en las sillas, ¿no? Y estaba bien visto, por lo visto. Yo no veía bien y os dije. Pero, viendo el acta de hoy, en la página 32, dice que don José Ramón Bilbao señala o dice, ¿no? Entre otras cosas, no sé si nos hemos dado cuenta de que se trata de los hijos e hijas de nuestro pueblo, de nuestro municipio, y que no ha venido nadie de fuera. Eso dices tú, ahí está. Eso me lo dijiste en el pleno pasado. Estoy diciendo ahora. Bueno, pues espera. El mismo pleno. Un poquito más adelante dices, reitero. Reitero. Es gente de nuestro municipio. Y luego dices que son jóvenes que tú conoces. Han sido jóvenes que conozco bien. Mírala. Yo, eso no sé si es faltar a la verdad para ser suave, o sencillamente y claramente es mentir. Porque tú bien sabes
que había 2 de Rigoitia, 2 de Canala, 4, otro de Forba, otro de Arrazua, chico o chica, lo que tú quieras. Conocías muy bien a todos y eran todos del municipio. Eso es faltar a no sé qué. Eso es mentir públicamente. Y ahí está en el acta. Vale. No, ya te vale. Espera, lee la página 32. Lee la página 32 que tú dijiste. ¿Me dejas contestar? ¿Te puedo cortar como más corto? No, bueno, permiso. Pero sí. mucho tiempo. No, pido disculpas por no haber conocido bien y haber pensado que eran de Guernica. Pido disculpas sinceramente. Y no, lo siento muchísimo, de verdad que siento haberme equivocado y haber hecho un despropósito tan grande al Pleno y al alcalde y a todo el mundo por haberme equivocado, confundiendo uno de Rigoitia con uno de Guernica y uno de Canala con uno de Guernica. Lo siento muchísimo, de verdad, de corazón puedes continuar. A mí el cinismo no me gusta, a mí me gusta la sinceridad. Te lo siento de verdad, que metí la pata, lo digo en serio. Tú bien les conocías. Que no les conocía, yo a sus padres te ¿por qué dije. dices, han sido jóvenes que conozco bien? Es que les conozco porque les veo en el instituto, en la calle. ¿Dónde han estudiado esos? ¿Dónde han estudiado? ¿En el Isti de Rigoitia? ¿Dónde han estudiado? Mira, yo porque no quiero decir nombres, porque... Pero claro que no, porque yo tampoco. A los de Rigoitia les conozco y tú sabes que es una persona muy significativa. Una de ellas. Muy significativa. Y no voy a decir el porqué. No sé a dónde quieres Tú ir. lo sabes. Tú lo sabes. Ya. Y algunas otras también, personas significativas también. Y tú lo sabes. Y tú mentiste, sencillamente mentiste. Benetar. El otro día. Bueno, por mentir. Eso por un lado. De verdad. José Mari Benetar. Bye. Y Luis ya. Tú tienes libre de decir todo. Bueno. Cuando no tienes más argumentos y yo no tengo ningún argumento. Ahora te voy a decir, contestar exactamente al punto número 1 de hornidura eta servizioa, suministros y servicios. Y está ahí John. John hace de notario de esto y me puede decir, ahora huele mal, las 2 legislaturas anteriores a esta. ¿Quién era el presidente o la presidenta del área de suministros y servicios? ¿De qué partido político? Del tuyo. ¿Quién era la última persona presidente de ese área? El señor José Ramón Bilbao. Y dice que en suministros y servicios, pues que el Ayuntamiento de Guernica, la luz le da Iberdrola, el gas le da Naturgas, y que eso es chanchullo. Eso es chanchullo. Y resulta que cuando has sido presidente del área han gobernado los mismos. Y dice que huele mal. ¿Será que dejaste tú algo mal para que huela mal y yo no me he enterado? ¿Será? Ah, sí, ¿verdad? Te voy a contestar cuando... No, contestas lo que tú quieras. Cuando me digas. Pero con la verdad, Con la verdad. Porque yo te he estado diciendo la verdad. ¿Quién era el presidente en la legislatura anterior, el último año o los últimos años, que tú sustituiste a otra persona? De ese área, tú. ¿Quiénes suministraron la energía y el gas al Ayuntamiento de Guernica? Las mismas que están haciendo ahora. Ahora huele mal. ¿Qué ha pasado antes de todo para que huela mal? Que no me dejaste cambiar. Que no me dejaste cambiar. Bueno, yo como... Mira, ¿has acabado? No, voy a acabar. Bueno, este mundo es así. Se saca a la calle un panfleto de estos, se reparte por las mesas, el papel recibe todo, pero esto es un insulto en toda regla. Primero, lo de la otra ya te ha contestado Iñaki, o se ha contestado Iñaki, y esa es la gran verdad. Lo de la Terpeche ya ha contestado el presidente de ese área, os guste o no os guste, y te he contestado quién ha sido el presidente, y vuelvo a repetir, de suministros y servicios de las legislaturas anteriores. Los anteriores no les voy a nombrar, pero el último fuiste tú, porque esto es perfecto. Y luego dices que ahora ha empezado a oler mal. ¡Qué casualidad! Ahora. Y digo yo, ¿por qué ahora? ¿Hiciste algo mal? Bueno, yo, igual que he pedido perdón por mentir, reitero, John e Iñaki, si tú me traes un contrato legal de la Terpeche
y un contrato legal del servicio de la OTA, hago un cartel el doble de grande que eso pidiendo perdón. Pero con un contrato legal, ¿eh? Si hay un contrato legal, yo hago un cartel y me pongo yo con el cartel todo el domingo por la mañana diciendo: me equivoqué o mentí, lo que prefiráis, me equivoqué o mentí, y estos servicios están contratados de forma legal. Lo hago yo, ¿eh? Te digo en serio y pago de mi bolsillo el cartel. Cuando demuestre que has mentido también, ¿eh? ¿Que he mentido en qué? En lo que yo te diga. ¿Cómo en lo que yo? Sí, yo en lo que he mentido, si queréis el cartel diciendo que los chavales eran de Canala y de Rigoiti, prometo que lo hago también, ¿eh? Como penitencia. ¿Qué remedio que reconocer? Porque... Ya te digo que te reconozco, efectivamente. Pero José Ramón, ¿qué remedio que reconocer? Porque les vimos las caras. Y yo decía, este hombre, ¿cómo puede estar diciendo esto? Bueno, yo no voy a entrar. Ni voy a entrar. Porque yo conozco bastante gente joven. Conozco mucha gente joven. Conozco gente mayor, pero también gente joven. Y a algunos les conocía, y alguna persona era muy significada, y tú dices muy bien, yo les conozco muy bien, eso es lo que dices. Y yo decía, ¿cómo se puede estar diciendo, estos son todos de Guernica? Cuando la mitad, yo no sé, bueno, no sé la cantidad, que eran de fuera, y sabías que estaban mal lo que estaban haciendo. ¿Eh? No, pero por defender tu discurso, cualquier cosa es válida. No, hombre, esto te sale vamos a ser un poquito más serios. No, eso no he dicho. Nik apurret bai nahi dute erantzun zen programa izan duzulez eta kasu honetan koalizioen moduen joan garelez, bai nahi dut azaldu gauza batzuk. Ze, klaro, igual datorren plenora ekartzen badugu gauza batzuk, esango duzuz, jo, si no llegaba el chorreo en el pleno del 1, pues no, claro. Baina si me lo llegas a contar antes, no. A ver, es que ez da hori. A ver, lehen, jonek aldetu dugu ia zelan dauzen gestinoak hori. Claro, a ver, bagabiz hori lantzen, baina ez que ezin dugu esan, ze momentuz teknikoki badauzela gauzak lantzen, ezin direla atara, esan zuten, dekogunien zeu-zer ekarko gu. Eta nik espero dut, eta benetan, ziur nau, edo datorren plenorako, edo urrengorako, gitxienez, Santa Luzizeko eskolaren hitzarmena, bueno, ez, harinau pasako komisio batetik, eta hori lortu eta gero, egin behar dugu berba, ia zelan kudeatuko dan. Hori izango da, lehengoa. Bebai espero dut, datorren hilerako edo irailerako plenorako ekartzie otaren pleguak, zeia ia sarratute dauz. Aipatu duzu elkartu izan, Maltarena. Bueno, ez dakit, igual ez dakizu, baina arazo larriak egon dira kutsadura dela eta horregaitik luzatu dira. Ez horrak, baizik, deskontaminazioaren asuntoa, eta gainera sistema berezi bat jarri dabe martxan, urak ez kutsatzeko, eta oso sistema garesti eta gatza izan da. Eta ja horrak martxan dauz. Klaro datorrela, dutuko dela atzerapen bat, baina egongo da martxan. Bega Ibarrako gunen bagabiz bebai lanien aspegitura eta espriko teknikarikaz, baina, klaro, kontuan hartu behar dugu, zelan Eusko Jaurlaritzako gobernua barrize da, eta gauza asko gelditzen dira hauteskundak direlaka. Baina bagabiz lantzen, gabiz erdizen, planifikazioa martxan dauela, eta programa beteko dugula. Igual osorik ez, eta bai onartzen dut, ze hori bakarrik da gure asuntoa aipatu duzuna, el Código de Buen Gobierno. Hori bada gure errua, baina benetan jarriko naz horretaz, lantzeko, ze hori bakarrik gure asuntoa da, eta hori bai landu behar dugu. Eta hombre, bidegorriarenak nik ez dakit gauza batzuk dira, prentzan agertzen direna, baina gaur ikusi duzu planoa, zelan dauzen planoa. Eta zelan eduko dugu aukera danon artien, bueno, adosteko edo ez adosteko. Edo ez adosteko, baina bai aurkezteko eta zuen ekarpenak jasutzeko. Bagabiz horretaz. Eta transferentziari buruz, zuegaz bebai adostu behar dugu zegabiz web horria lantzen. Baina momentuz gabiz teknikariekaz. Bizkaitiketik, Bizkaiteko
egingo dugu eta horretan gabiz. A ber, ez dakit, ambizio falta, ez, igual denbora falta, eta bueno, bebai, uste dut, ez datorren plenorako ez da egongo prest balorazioarena. Ze azkenean uztailan signifikatuen ordezkariak hartzen dabe oporrak eta beste batzuk bebai, osea, dinot, ia amaitzeak dauz, eta uste dut bai egongo dara prest irailerako. Hore, ez dago, osea, ambizioa falta egin dugu zen gauzakaz eta atarako dugu zen gauzakaz auton uste dut jarriko direla martza. Eta jo, bai, bueno, nik ez dut esango, baina topa dugu zen gauza batzuk bebai zuzentzeko, lana sartu behar izan dugu, eta horretan bebai emon dugu denporia, Bueno, horre gune industriala eta esan duzu zena, Mariak ondo esan dugu, udalduntzien proiektua, amatxute gongerreko izan da gato. Eta arazoa duen dire, esko jorraretan. Azpilen, engedan gestioa da, lurren azpilen gune, eta aldozen foko batzuk kontramin eta gondire da. Eta lastimia da, gureko egon duen eutonia martxan egondi, egondi batzuk eskatute berbain egon gara, eta albertu daki endo. Baina, hori base da. Gero, beste azalera, zera ez egunen industria doa zatik egin den, lehen dukat man bat baina hori zen. Lehen Malta erbesti izan da, Dalia izan zena, hori dau, alduntzien esuen. Gero, hor, Dalia eurena da, berbari, eta Malta eurena da, eta atzeko aldien, arneako lehenetan euruneko zati batzuk duek, zaletzie, eta ikerketa niri ja amaitzen dabela, edo erdi amaitzute dabela, esan dozkien hori oinuz dozkien jakitzeko, ze arazo dekon, gure, azpien dauen gure gaitzik, urak indegu zen proiektua gaitzik, zenbat edifikazio unkile izen, ze kostu dekon lurrek, eta horrek, esan duzue, lastan lurreko, da horrek ondi eskudu lurrekoa edo horrek. Da gero, ni egon nintzen, salburu hori onaz garen hendik zentroa, FP-ko zentroa nanien berbait. Eta berak ez baruki, nani kopia bat, seakazu eren namen kopia. Eta, bueno, esangoan, dieko debela kontuen, alba debela kontutaz, akaben izin ziren 10 milioa euro behatzekikun kolakon bat. Zer gure dut, edo zer gure dugu, zuen eta gu horre duze, martxan dut. Bueno, da galderarik espada hobai esan... Bai, esan denik, ez galdera bat ez, baina esan nane, nio, teatara dele esape, bari ba, nahi dugun kampaina nahi dugun nahi. Bueno, egiz esan, ez nahi neskoa eta atalata be, ikusten dut behintzet funtzeko mesue ez duzela errebati duten, hau da, onartzen dozue ulertzen dut, 53 zerbitzuta horretu dauzela kontratu barik eta 3 milioi euro banatzen diela modu ilegal baten, orduen eskatu gure gendun, horreri konpondik egotie datorren garaitik datorren baden. Gul izen zanien zerbitzu guzue hasi bazan, edo bukatu bazan, edo jarraitu bazan, edo dana daka, baina bai mesez regularizetia ez gabezelako bromatako kontu ez berbetan. Txan, nik esan guztu esan duzune, nikoa esan dugu, egize ez dara. Gano batzea esaten burliri edo kosarramonek esan ezaten. Egize ez da, zenbatik egizeleiz, eta holan por horan esan, ze Iberdrolak boten debela argize, eta hori dala hor pakesin sartu. Eta gero naturgazek emoten debela, edo Movistar, Euskaltel falta izan duzu bakarrik, Euskaltel, beba, Euskaltelek eta bizek emoten debela. Zerreko herrizen fijoak Euskaltel. Eta bestiek hori bakarrik falta izan duzu, ez zegek utzi duzuna part. Eta gero Repsol, ara piztinera eta eratu dena hori gasoleoa eta horre duz. Eta izan hori izan,
Bueno, ni benetan, ni lortzatzen gomitxe horreduze. Neu, zuek ez, manila. Da niko argi txudulet zer. Haren kudeaketa, botarena eta bestiena nokin duen kudeaketa untxe urtetik. Da, Jose Ramon izan da kudeaketa igual. Akabukoa. Tertetxe kontratu edeko, kontratu edeko, Santanapeko tertetxe kontratu edeko, estadu danetan zerbitzuri kontratu behari, liburu salmente kontratu edeko, zanateko kontratu edeko. Gugusur zangabiz eta guzti hori kontratu bidez egiten. Esan jatzu, atertetxena. Gauz, etxeretzen klasipalen dire obra batzu. Hanozan terrazi 200 metro karatukoa klausurau, zarratuko. Eran azpigen, obra bat inda, obra horitxe. Gela bat nire, eta leku jaudeko, lehin baino. Baina gero, horrek gero klasifikazioa bideo hori klasifikazioa ematen deusko obrarritza. Da bigartu zen dokumentazioa, Humberto Fernández, lehenko andortengoan, eran izena. Arekin guan hori, eraikine proiektu batean. No, hori mejor de minda. Eta benetan, jonerak iso reduce, ondo funtzionetan duen momentuz. Eta hori klasifikazioa eta dana dauzen nien, horren atarako da konkursora. Baina, kojo ez du atarako, dana deko nien baino. Daia, hainbek harinen entregatzen bat duzko klasifikazioa. Kontratu barik dago eta ilegala kontratu barik eukitzie, bai edo ez. Eta horren moduen besta, hori baino. Zaratuk engu ilunen ekintzen du moden, ilunek ukin deu urteurtetarikoen bazarratu. Ez dakit zer remisuen, algo genuen ez tabeidatu gure basu, ez tabeidatu berdan, ez dakit zer remisuen, baina kontratu hori ilegal dago. Eta horren moduen besta, eta ez dabiz guzurretan. Nik guzurretan ez ari bizko bat, huele mal llevando la gestión vosotros, hombre, no fastidies, hombre, huele mal. Hori iritsi bat da. Iritsi betez, hori ekipat. Beste dana. Hori ekipat, dokumento. Iritsi bat da, eta beste dana, zenbakizek, con las comas. Muy bien. Con las comas os daré yo. ¿Eso es una amenaza ahí? No. Para que vean que esas comas están mal puestas. Galdera bat, argitzaren, atentzina zeiatra argileratu. Jon, maietzen amaitu zen zerbitzu txikia izan zen, eta urtebeteko kontratu izan zen. Iraien amaitu zen, abuztuan. Bueno, abuztutik ona, esteko kontratorik, ulertzen dut zerbitzu txiki baten kontratu ezin dela luzatu, eta hor, eten behar dela, eta amaitzen dela. Ala da, bai ala ez. Bakatu baina debatea zuen artean. Ez, baina nik teknikoki galdetzen dut jo. Nik alde tekniko gure dut. Zuzara legea... Ez duztazu erantzun. Bueno, erantzun ere izango zut. Bueno, orduan nik gure dut... Ez, bai, nik dut hori galdetu. Bai, no puto gure zarratu egotiko zanari, zuzierazten dut egotie, baina legez egotie. Eta hori ez da legez amaitu egin kontratu eta. Bueno, nik da benetan esan du, bakutxak gure izin duena. Baina, gamenek izan die, eta esan du zer dan egize eta zer dan izurre. Gauri ulertzie errezala. Bueno. Dizago badago, banderari. Yo voy a hacer un repasito y dar dos novedades. El parking ya están asfaltando hoy. Se han retrasado, yo dije que me habían dicho que 15 días estaba hecho en el pleno anterior. Pero bueno, a finales de mes. Para San Pedro prácticamente he hecho, y si no es para San Pedro, para el sábado que viene, a ver si puede estar abierto, porque tienen, si no llueve, a ver si garadas. Han asfaltado hoy. Además, en ese parking lo que hemos hecho es soterrar, todavía no se ha soterrado, pero hemos hecho la canalización para soterrar los cables de alta tensión que va hasta la ermita de Santana. Aparte, en Lorateguita también se va a hacer un transformador que hay en la carretera. Ese se va a quitar de la carretera y se va a soterrar, y entre la escuela de Allende y la Castola se verá el Tuve, allí en la zapatera del frontón, ahí hay otra línea de alta tensión, eso también se va a soterrar. Bueno, de Saraspe Cruz Roja, decir que yo me encuentro contento porque mucha gente ha agradecido y ha dicho que ha quedado muy bien, sobre todo los banquitos que se han puesto delante de la residencia.
y decir que ahora los propios residentes están cerrando. Pues de ellos alguien ha preguntado, ¿esto también está en el ayuntamiento? No, eso lo hacen ellos. En Santa Lucía los baños que están haciendo, hemos tenido un pequeño problema con los chorros, son 14 y solamente están funcionando 8, pero han sido un verdadero éxito, de verdad. El otro día llamaron como fin de curso de unas escuelas escuelas y Castola también, de Arquitio, a ver si los chorros estaban en marcha, que ya sabían que vinieron de excursión. O sea que ese proyecto yo también estoy contento por eso, muy contento, aunque alguien estaba en contra. Bueno, luego deciros que en Manoste, que subís Manoste ahora, que habéis sacado de la conversación, que el equipo está en primera división. Claro, tú te acostumbras diariamente a ver cómo está. Por dentro está bien, tiene un buen parquet de máximo nivel, tiene las cestas de máximo nivel, que vienen del campeonato del mundo. Se pusieron unas gradas nuevas, las gradas están muy bien. Por dentro está bien, pero por fuera ha habido gente que ha venido de Gerona o de Valladolid, esto parece un... ¿cómo se llama? Donde se mete el terreno y eso, o sea, ganado y eso. No, probadero no. Una cuadra. Un establo. Un establo. Y nosotros nos hemos acostumbrado, pues esa imagen le vamos a quitar porque vamos a pintar. Hoy se ha elegido la pintura. Además, se ha consultado a las señoras que residen por allí y casi todas han dicho ese color, porque han puesto los técnicos. Caballeros no. Pero como juegan mujeres a baloncesto, pero sobre todo mujeres, pues casualidad y parece que para esas cosas son más sensibles. Las mujeres tienen por gusto, no sé, pero les hemos preguntado. Y se van a poner dos fotografías de 4:16 por 4:16, o sea que va a cambiar la imagen sustancialmente y el entorno va a ganar mucho. Esperemos que para finales de julio eso haya. Pero aparte de eso, vamos a hacer, esperemos que sea el mes de julio también, una caseta de la lectura o de lectura, una biblioteca móvil. Pues el carro, como va el tan criticado Gargantúa, que tiene un carro, que le desplaza un vehículo, pero esto va a ser con esa base, un carro, encima va a ir una caseta ilustrada con cosas de la baseta o de Kirmen Uribe, y ese tipo de cosas, y va a haber libros, y va a haber, pues en las diferentes plazas de Guernica se trasladan 8 días aquí, 8 días en el otro lado, que ahora que están de vacaciones los críos, para que tengan esa alternativa, y creo que va a ser bonito. Y si podemos, pondremos ya en la calle y en marcha el próximo mes. Y bueno, pues si no hay nada más, mañana es fiesta de San Pedro, fiesta del Bruno, y el que quiera venir y pueda venir,